Hondarribiko udaleko areto nagusi hontara. Gaur ekainako osoko bilkura burutuko dugu. Ezohiko formatuan izan ere hileko azken ostegunetan burutu beharko litzateke ohiko udalbatza eta hala erabaki genuen astebete aurreratzea. Beraz ezohiko formatuan izango da, baina gai zerrenda jaso duzute, esan beharra daukat, bozeramaile bileran aipatu modura, lehenengo puntua erretiratu egingo dugula 2024ko kontu orokorrarena, auditoretza txosten bat atzo bertan iritsi zelako eta uztailean burutu beharko dugu berriro ere ezohiko formatuan. Eta ongi baderitzozue, gai zerrendan zegoen bigarren puntua lehenengo izango da, hirugarrena izango da bigarrena, laugarrena hirugarrena eta bosgarrena izango da laugarren puntua. Beraz, hasiera emango diogu osoko bilkura honi, arratsaldeko 6ak direnean, eta lehenengo puntuan Hondarribiko Jaizkibelgo pistak eta basobideak kontserbatzeari eta ibilgailu motordunekin erabiltzeari buruzko ordenantzaren behin betiko onarpen proposamena izango da. Garoari emango diot hitza. Bai, arratsalde on guztioi eta eskerrik asko Igor. Gaur ekartzen dugu Jaizkibeleko ordenantzaren behin betiko proposamena. Prozesu hau hasi genuen aspaldian, baina administratiboki esan dezakegu martxoko udalbatzara ekarri genula behin-behineko proposamena, aurretiazko kontsulta publikoa, alegazioen epea apirilaren 22 ekainaren 3 izan zela, eta ordutik, oaintzen ekainan ere bagaude, ordan adierazteko, egin ditugula ere 2 batzorde, lehenengo berri ematekoa, bestea diktamenatzekoa, bai ikusten genuen, nahi genula ordenantza hau indarrean egotea udara honetarako. Orduan, lanketak egin ditugu, alegazio epeetan ere bilera mordoska bat, gauzak ahalik eta azkarren bideratu ahal izateko. Orduan, gaur ekartzen duguna da, onarpena eta dokumentazioaren alde batetik daukagu jasotako alegazio bakoitzari egindako erantzun juridikoa, 9 alegazio jaso direlako. Gero, udal ingurumen teknikariak egindako txostena, eta txosten horreta alde batetik ingurumen teknikariak bat egiten du edo bere egiten du aholkulari juridikoek egindako txosten horrekin, eta era berean zeuden erratak eta zuzenketak ere egiten dizkio, baita ere daukagu udaltzain buruak egindako txostena eta bereziki ere ordenantza proposamen hau testu berri batekin egin zaizkion aldaketekin. Esanen bezala, alegazio fasea ekainaren 3an bukatu zen, eta alegazioak 9 izan dire. Alde batetik Gornutze auzoko kale, baina Gornutzi bilbideko auzotarrak, arrantzaleak, ehiztariak eta ekologistek egin dizkigute beraien ekarpenak. Lehen esan bezala, gehi, teknikariak egindako adibidez basobide pista bat markatuta genuen bertatik pasatzea bat zegoela, baina gorrian joan beharko zuen gure mapa honetan bertatik pasatzeko baimena behar delako. Bilerak egin dira inplikatu guztiekin, eta inplikatua dira aipatu ditudan alderdi guztiak, Aldundia bera ere bai, eta eskerrak eman nahi diegu, eta eman nahi diet, parte hartu duten guztiei, zere puntu bat egonda eman komunean naizta bakoitza bere ikuspegia izan, eta denak argi zaukaten daukagu Jaizkibel zaindu behar dugula. Eta naizta bakoitzak ikusi, azken finan ordenazio batek, araudi batek, beraien egunerokoan edo ohiturazko jarrera batzutan eragina edukiko zutela, argi zaukaten orden bat behar dula Jaizkibele zaintzea, ezin dula orain dagoen bezala
araudirik gabe egon. Eta ordan, alderdi horretatikan ere, behin eta berriz ere, gukari adierazi dugu, lehenengo fase bat dela, Jaizkibel zaintzak behar ditula askoze lanketa gehiago, eta ordenantza hau, baso eta bide pistetatik eta ibilgailuei egiten dien referentzia, lehenengo fase bat dela, gobernu talde honetatik, Jaizkibelen zaintzan daukagun konpromesuaren adierazle. Ordun, egindako alegazio horietatikan batzuk osorik onartu dira, beste batzuk partzialki, eta beste batzuk ez dira onartu, ez agian, ez zelako erantzuna, baizik eta agian, esparrutik kanpo zegoelako batzuk eskatu digutena da, aktibitateetan mugatzea, eta guk Jaizkibelen zer egin daiteken udala bezala ezin dugu mugatu hori aldundiak egiten dulako, edo ez dugu onartu errepikakorra zelako, edo dagoneko beste modu batera ere txertatua zegolako, ispiritua ere hor jasotzen zelako. Ordun, aipatu nahi dudana da ere, alegazio bakoitzari erantzuterakoan ere esan dela zehazki, artikulatuan zer den aldatu dena. Ez da bakarrik erantzun, baizik eta eginda lanketa hori esateko artikuloko puntu honetan, hau da aldaketa dena eta nola gelditzen den. Orduan, orain aipatuko dudan sarrera hau ondoren, da ze aldaketak egin dizkiogun martxoko udalbatzan aurkeztutako behin-behineko proposamen horri. Aipatu nahi dudana da, artikulatu kopuruetan, xedapenetan eta erazkina berdina dirala. Ez dugu artikulu berririk sartu, baina bai egin duguna izan dira esaldiak osatu, edo artikulatu baten barruan atal bat sortu, edo letra berriren bat. Orduan, hori da, eta aipatuko ditudana dira, egin ditugula 6 aldaketa. 6 aldaketa horietan, jungo naiz aipatzen, adibidez, 3. artikuluan, alegazio batek esandakoari esker, zehaztu dugu Jaizkibel dela kontserbazio bereziko eremua 2013 esker ordan, hori, adibidez, txertatu dugu. Gero, 6. artikulua, aipatzen duna ibilgailu motordunak erabiltzeko mugak, kasu horretan, esaldian ere osaketak egin dugu eta jarri dugu aldi bateko mugak edo eremu bateko mugak ezarri halko direla ordenantza honen baitan eta habitat naturalak babesteko eremu basatietako ugalketa garaietan ere erreferentzia horiek sartu ditugu. Hauek bereziki izan dira ekologisten aldetikan jasotako ekarpenak. Gero daukaguna da 7. artikulua, eta 7. artikulua da baimenei erreferentzia egiten diena. Eta hemen bai da, eta hasieratik aipatu genuena, bereziki erreferentzia egiten die, ehiztari eta arrantzalei. Lehenengo bertsioan, arrantzaleek eta ehiztariek, ez zaukaten baimen aukerarikan, kasu honetan gaur ekartzen dugun honetan, ehiztariek eta arrantzaleek edukiko dute baimena pistetatik sartzeko, baina zehaztu dugu zein kasutan eta nola. Orduan, horretarako 7. artikuluan, bereziki 7.c puntuan, eta irakurriko dut, jarri dugu letra berri bat, parrafo oso bat, eta bertan esaten duna da, ehiza eta arrantza jardueretarako erabiltzen diren ibilgailuak, horretarako bereziki gaitutako aparkatzeko lekuetara joateko. Horiek baimenean zehaztuko dira. Ehiztariak ehiza postuen eremura ere sartu ahal izango dira, beren ibilgailuekin ehiza postuak eraiki eta mantentzeko. Azken finean, bideetatik joan ahalko dira ehiztariak alde batetik mantenu lanak egin behar badituzte, eta beste alde batetik ehiztariak eta arrantzaleak ehiza eta arrantza moten arabera, baina bai mugatu duguna da, eta ez dago ordenantzan jasota, baizik eta alegazioetan eta gero emango diren baimenetan, pistetatik sartzea ez du esan nahi edo non aparkatu daitekenik edo kotxea utzi halko denik, baizik eta zehaztu duguna da zeintzu diren eremu zehatzak. Eta egin dugu bai Jaizkibelen itsasoari begira eta baita ere esan dezakegu justizetikan alorrean zeintzu diren aukerak. Ordan hori jasota dago, ezberdindu dugu ehiza ere, ehiza mota ezberdina, postuena den, librekoa izan,
oiagorketariak edo bekaderos esaten den horietan, ordan bakoitzari jarri diogu non aldun aparkatu eta non ez eta ze garaien arabera. Ordan hori da gaur ekartzen dugun ordenantza honetan dagoen aldaketa nagusia. Gero ere, 8. artikuluari erreferentzia egiten, txertatu duguna da, baimenak eskatzeko moduak. Azken finean, auzotar batek bere baserria edo nekazal batek, abeltzain batek, bere ustiapena duen tokitikan, pista guk kontsideratutako baldin bada baimena behar duena, beraiek beharko dute eskatu baimen orokor bat, urtebeteko balio izango duna, barkatu auzotarren kasuan, mugagabea, esan beharko digute ze kotxe matrikula daukan eta hortik halko diren pasa, nekazarien kasuan ere bai, baina arrantzalen kasuan edo iza librekoak beharko dute baimen bat eskatu eta urtebeteko baimena izango da. Eta gaudenean eiztarien kasuan, baina eiza denean postuetakoa edo oiagorketari kasuan, hemen zehazten duguna da 8 puntua, kasu honetan, udaleko zinegotzigo eskudunak baimenak lortzeko behar diren dokumentuak ezarriko ditu, eta horiek eiztarian elkarteari, gure kasuan bereziki azeri elkarteari, emango dizkio. Elkarte horrek une bakoitzean eiza postuak eta oiagortegiak betetzen dituztenei emateko. Beraz, hemen ere zehaztu duguna da, baimenak emateko perfil ezberdinak eta bakoitzak jakingo du eta azalduko zaio zein dan berari dagokiona. Hau izan da ere, aldaketa nagusietako bat, gero sartu duguna da, azken xedapenean salto egiten duguna da, eta hau ere bai, alegazio baten eskariz, galdera zen nola aldatu daiteke ordenantza hau. Ordan hemen sartu duguna da, alkateak proposatuta aldatu ahal izango dela, aldez aurretik dagozkion txosten teknikoak eginak eta osoko bilkuratik pasa beharko dela. Ordan hori ere da ordenantza honetan jaso duguna. Eta gero bukaeran, honek badaukaen anexoa, azken finean esaten duena zeintzu diren aparkalekuak, naizta hormigonatuak egon zeinetik ezin den pasa, eta hemen alde batetik errata bat genuen, aparkaleku bat pasa zitzaigula, tiro zelaiko aparkalekua ez genuen lehenengo bertsioan sartu, eta ordan hori sartu dugu, baina aparkalekuen inguruko lanketan, ikusi da, zenbait aparkalekuetan, sortuko ditula gora berak bereziki tiro zelaia aurretik antenatako bidean, hor ezingo da pasa, momentu honetan karabana askok erabiltzen dute aparkaleku hori iztearekin domino efektu bat egongo da, eta badakigu tiro zelaiko tokietara joango direla karabanak eta kanperrak eta, orduan jarri duguna da, ordenantza honeren baitan aurrikusten diren aparkaleku horietan udalak ordutegi bat jartzeko aukera izango dula. Ez dugu esan zein den ordutegia eta zeinekin, baina bai iriki dugu atea guk erregulazio hori egiteko eta lanketa horrekin hasiko gara ere udara honetan. Eta orduan, hau da gaur onartzeko ekartzen deguna, behin onartuta gaon publikatu behar da, gaon publikatu ondoren 15 lan egunetan egon behar du, eta orduan sartuko zen indarrean. Horregatik esaten genuen, udara honetarako iristea nahi genula, nola juten diran epe horiek, eta baita ere jakin alegazio bakoitzari erantzuna egingo diogula. Erantzun individuala, behin gaur plenotik pasa ondoren, beraz jarraituko dugu dagokion tramitazioarekin. Eta hau da gaur dakarkiguna. Eskerrik asko Garoa, ez dakit balorazioen tartea irikiko deu. Bai, Galixa? Bai, arratsaldeon guztioi, eskerrik asko. Hasi nahi dugu gure interbentzioa eskerrak emanez, entzun gaituzuela sentitu dugu. Garoak ondo aipatu duzun bezala, pixkat presaka ibili gera, 3-4 astetan dena, martxotik, bino gero bai
batzorde batean, gero alegazioak, erantzun dira, txostena jaso genuen, eta aurreko astean, nolabait gure ekarpena, gure eskaerak hortzeuden, ez? Egia da akta ez dugula jaso, binon bai alegazioen txostenan, behatzi artikuluan okerrez banaiz, esaten dela, guk eskatzen genuen, orain aukera egongo dela, Paradorsarrean, Txurtxipin eta Guadalupeko eremuan autokarabanak aparkatzeko, eta gure aldetikan, gure eskaera izan zen, konpromiso hartzea urtebeteko epe horretan, jasoko genuen edo denon artean, eta hemendikan gure prestutasuna elkarrekin lantzeko beharrezkoa bada, Guadalupeko eremu horretan, parkin horretan, egoteko autokarabanentzat eremu bat, argindarrarekin, urtomarekin, eta nolabait kontrolatuta, ez? Egia da, akta ez dugula jaso, diktamena ez dela agertzen, bai alegazion txostenean, eta, ulertzen dugu, nolabait, gobernuaren aldetikan konpromiso hori dagola. Gure ustez ez dago dena itxita, aipatu duzun bezala garoak, itxein genuen aurreko ostegunean ordutegien inguruan, seinalitika falta dela, gu kontraste egin dugu aurreko astetikan, eta zuk aipatutako bai ehiztariak zein arrantzaleak, ez dakit, ikusten dugu beharrezkoa dela elkarrizketak sortzea beraiekin, berriro, auta gero, sensibilizazio, ez dakit, kanpaina ez dute esango bino, bai elkarrizketak beraiekin, ohitura aldaketak daudenean, beti kostatzen zaigulako, konturatzea edo barneratzea, ez? Nik uste dut azkeneko urtetan elkarlanean egon garela diputazioa, udala, ehiztariak, arrantzaliak eta arrisku egoeretan ere bai hor egon direla, Jaizkibelen daude egunero eta maite dute guk hemen gauden guztiok bezala, eta beharrezkoa ikusten dugu beraiekin egotea horretarako. Aipatu duzun ere bai, Santelmoko parkin hori, Tirozelaiko parkina horretan, pentsatzen dugu arazoak sortuko direla, ezin izango da, naizta asfaltatuta edo hormigoiko pista egonda, antena eta nion, ezin izango da pasa, orduan han egoten diren kotxiak, karabanak edo, etorriko dire Santelmo eremura, hor badakigu zenbat lizentzia daude ehiztarien aldetikan, eta asteburutan eta beharrezkoa izango da kontrola, egotea, elkarrizketak, eta nolabait denok ulertzea, autokarabanentzat kasu honetan ordutegia jartzen bada, oraindikan ez dugula landu edo ez dakigula, Guadalupeko eremura bideratzea edo beste nonbaitera, eta era horretan, Santelmoko parkin horretan txikila geldi daiteke, ez dago aukera handirik obrak edo desmonteak egiteko, eta bai ikusten dugu, oraindikan gauza batzu falta direla, ez? Nik garoa pentsatzen du bitartikare lana egin beharko duzula beraiekin, basozainekin, eta ikusten dugu ez dagoela guztiz itxita, eta gure bozka abstentzio izango da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste interbentziorik, Josu? Bai, behin eta beti eskertu egindan lanatikan. Yo creo que el trabajo que se ha realizado ha sido un trabajo interesante y participativo. En cualquier caso, hay lagunas que entendemos que todavía se pueden mejorar. Yo creo que hay cuestiones que se pueden ampliar, efectivamente. Y, quizás vemos que hay unas lagunas bastante sustanciales que yo creo que no están contempladas en esta ordenanza y de alguna forma nosotros iremos a la abstención. Pero en cualquier caso, quiero enumerar un tema, y es que yo insisto, vamos a hacer una ordenanza, pero en el lugar donde vamos a hacer la ordenanza tenemos un problema, y que es la telefonía. Yo insisto, lo digo y lo dejo aquí. Es un tema que ya sé que no tiene nada que ver una cosa con la otra, pero al final, en todo un tema que es el tema de caravanas, hay un tema de telefonía, hay una zona en la cual no hay cobertura, hay sitios ciegos, hay gente que pasa, en lugares en concreto. No tiene nada que ver, pero en cualquier caso lo digo, y en cualquier caso tengo que decir que el trabajo que se ha realizado es un trabajo interesante, pero en todo caso todavía faltan algunas cuestiones y de momento nosotros vamos a ir a la abstención. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste hitzartzerik, Lupe? Bai, arratsaldeon. Araudi hau Jaizkibel mendia babesteko eman beharreko pausoa dugu, eta horregatik gure bozka aldekoa izango da.
Guretzat, Abotsanitz udal taldearentzat, funtsezkoa da natura ondarea zaintzearen alde lan egitea, eta gobernura iritsi bezain pronto abiatu genuen lanketa hau. Lanketa luzea izan da, bilera ugari ospatu ditugu mendia eta mendiko bideak erabiltzen dituzten kolektiboekin, erantzunkizun ezberdinak dituzten instituzioekin, bertan lan egiten dutenekin, bertan bizi direnekin eta abar luze bat. Dokumentu honek Jaizkibeleko pisten eta basobideen erabilera arautuko du. Udalari dagokio eta zegokion araudi hau onartzea, baina urteetan egon den araudi eza gure herriko ondare natural garrantzitsuena dena kaltetzen duten erabilera ohitura ahalbidetu ditu azken hamarkadetan. Txurtxipigunea, adibidez, baimenik gabeko kanpaldi libreko gune bihurtu da, eta ondorio latzak izan ditu inguruan. Herrira gerturatu diren autokarabanak Guadalupeko aparkalekura bideratuak izan dira, eta ondorioz autokarabanen aparkaleku bihurtu zaigu. Motordun ibilgailuak pentsaezinak diren lekuetara iritsi dira, eta abar luze bat. Eta egoera guzti hauek zuzendu behar dira. Esan dudan bezala, hau da Jaizkibelgo natura eta kultura ondarea babesteko behar diren neurri askoren artean lehena. Eta nola ez, gure babesa izango duena. Eskerrik asko. Mi esker, ongi badiritzozue edo beste zerbait aipatzeko. Ongi badiritzozue, bozketara pasako gara, lehenengo puntu honetan, Hondarribiko Jaizkibelgo pistak eta basobideak kontserbatzeri eta ibilgailu motordunekin erabiltzeari buruzko ordenantzaren behin betiko onarpenaren aldeko bozkak. Abstentzioak, gehiengoz onartuta. Jasota? Pasako gara beraz bigarren puntura, Hondarribiko hiri antolamendurako plan orokorrari behin-behineko onespena emateko proposamena. Hemen aipatu nahi nuke, adostu genuela atzo izandako bozeramaile batzordean puntu honetan nola jarduko genuken, eta lehenengo interbentzio bat egingo da dokumentuaren aurkezpena egiteko udal gobernuaren aldetik, eta gero udal talde bakoitzak dituen ordezkari kopuruen arabera txikienetik handienenako hitzartzeak egingo dira, 25 minutuz udal talde bakoitzak, eta erreplikarako bigarren tarte bat irikiko dugu 10 minutukoa, beraz luzetxo joango da, baina pazientziakin hartu, gaiak badulako interes eta garrantzi handia. Estitxuri emango diotitza dokumentuaren aurkezpena egiteko, mesedez, Estitxu. Eskerrik asko Igor, arratsaldeon guztioi. Hemen gaude. Agintaldiaren Ekuadorra betetzen den egun honetan, APOaren behin-behineko dokumentuaren onarpena dakargu udalbatzara. Gaur onartzen bada, azken fasean sartuko da, eta urte beteren barruan indarrean izan dezakegu tresna bat izango da, Hondarribiko herriak hainbeste behar duen tresna hain zuzen. Beraz, gaur, bi urteren hauetan egin dugun lan hori esplikatzera gatoz. Gogoratuko duzu, 2023ko maiatzean eman zitzaiola, hasierako onarpena dokumentuari, orduan gobernuaren aldeko bozkekin soilik, eta bai, oso kritikoak izan ginen, eta kontra bozkatu genuen, baina ez hori bakarrik lana ere egin genuen, eta boto partikularrak aurkeztu genituen. Zer da boto partikular bat? Orduan udal gobernuak aurkezten zuen dokumentuari proposamen zehatzak egiten genizkion, baina ez ginen bakarrak izan. Oposizioan zeuden talde guztiek egin zituzten boto partikularrak eta oposizioko taldeak elkar babestu genion. Honela, esan dudan bezala, boto partikularra sartu genion bai helburu eta irizpideen dokumentuari eta baita hasierako dokumentuari ere bai. 2022ko abuztuaren 24an irizpide eta helburuak eztabaidatu ziren, eta aktak begiratzen, hantxe aurkitzen dugu bertan esaten genuena, eta holaxe esaten genuen. Helburu eta irizpideak jasotzen dituen filosofia onargarritzat jotzen dugu, eta horrela aditzera eman dizuegu. Kezkagarria iruditzen zitzaigun orduan, eremuak jorratzeko garaian nabarmen desberdintzen zela etxebizitza pribatua egiten ziren eremu horiek ia guztiak xeatuta zihoaztela planean eta aldiz babestutako etxebizitzak hartzen zituzten eremuak plan partzialera bideratzen zirela. Eta orduan esaten genuen horrek ez zuela helburu eta irizpideen
ispiritu horrekin bat egiten. Orduan adierazi genuen ere, sektore bakoitzean behar adina babes publikoko etxe bizitzari eutsi behar zitzaiola, eta horregatik proposatzen genuen esaldi bat kentzea. Esaldi hori hauxe zen. Ez da baztertzen estandarra osotara betetzea. Eta lehentasuna ematea etxe bizitza libre gehiago egiteari, urbanizazio kosturik handienak dituzten zonetan, edo higiezin balio handiagoak dituzten lorzoruen gaineko garapenetan. Orduan uste genuen esaldi hori akats bat zela eta gaur egun espiritu horrekin lan egin dugu ere. Beraz, aurkeztutako boto partikular haiekin koherentziaz lan egin dugu eta berriro esaten genuen bezala irizpide eta helburuen filosofiarekin bat egiten duen lanketa bat aurkezten dugu gaur. Esaten nuen bezala, 2023ko maiatzean onartu zen hasieraz dokumentua. Eta legeak eskatzen duen bezala, alde batetik, dokumentua, Hondarribiko lurralde antolamenduan eskumena duten administrazio eta sektorialetara bidali zen informatuz esaten, eta bestetik jendaurreko epea eta alegazioak egiteko aldia ireki zen. Garai berberean gobernu aldaketa bat egon zen, eta ikusirik babes maila txikia zuela alderdi politikoen aldetik, aurreikusten zen parte hartze prozesua zabaldu eta sakonagoa egitea erabaki genuen. Honela, 2023ko abuztuaren 9an alkate dekretu bidez, erabaki zen hasiera batean aurreikusten zen alegazioen epea hilabete gehiago luzatzea eta urriaren 29 arte luzatzea. Jendaurreko informazioko aldiaren hasieratik planaren dokumentua udal webgunean egondu zen, herritarrek ikus zezaten, eta era berean itsasetxeko atzeko aldean arreta eta laguntza zerbitzua zuen erakusketa ireki zen. Abuztuaren 24an eta 31an herritarrek parte hartzeko saioak egin ziren. 2 helburu zituzten saio hauek. Alde batetik, herritarrei onarpeneko dokumentuaren edukia azaltzea eta bestetik, nolabait saio horiek erabiltzea kontraste modura eta eztabaida sustatzea. Saioetan guztira 163 pertsonek parte hartu zuten. Legez ezarritako epea amaituta 145 alegazio jaso ziren eta epeskanpo 19, eta guzti hauei 2025ko martxoan eman zaie erantzuna, aurkeztutako alegazio guztiei, baita epeskanpokoi ere. Oraingoan, elegitea jarri duen pertsona edo elkarte bakoitzari bidali zaio bere alegazioaren erantzuna, bai korreo ordinarioz edo baita elektronikoki ere. Alegazioen erantzunen txostena behin-behineko dokumentuan integratu da, eta gainera webgunean dago ikusgai nahi duenak begiratu ahal izateko. Beraz, urte eta 5 hilabete, 17 hilabete, igaro dira alegazioen epea itxi eta hauek erantzun bitartean. Kontutan izan behar dugu, alegazioak erantzuteak dokumentuaren aldaketak ekartzen dituela. Izan ere, alegazioak estimatzen baldin badira, erredakzioan aldaketak ekarriko dira eta planoetan ere aldaketak egongo dira. Baina ez hori bakarrik, hilabete horietan, alegazioak aztertzeaz gain eta erabakiak modu zuhurtziaz. Hartzeko asmoarekin oso erabaki horrek izan diren beste parte hartze saio batzuk ere egin ditugu. 2024ko urtarrilaren 9, 11 eta 18an zuzkidura jarduketak azaltzeko 3 saio egin genituen, dei espezifikoa egin zitzaien jarduketa eremu horietako jabekideei. Urtarrilaren 23-30 eta otsailaren 1 eta 6an, herritarrek parte hartzeko tailerrak egin ziren auzobihotzak ekimenak azaltzeko. Eta gainera, bitarte honetan, bildu gara Etxanikeneako eremuko jabekideekin, Karmeldarrakekoekin, Kubokoekin, Eskapatxulokoekin, Montaineneakoekin, Arkoiakoekin, Basakokoekin, Gaintzurizketa eremukoekin, Mendelu auzokoekin, azterketa hidraulikoa eta opengela dela eta bildu ginen behin baino gehiagotan, merkataritza eragileekin, dendartean eta muitz elkarteekin, hainbat zuzkidura jarduketako partikularrekin, plangintza aholku batzordeare ospatu dugu, eta deigarria egin zaigu, kasu askotan, esan zaigula lehenengo aldia zela udala beraiekin biltzen zela. Batez ere deigarria egin zitzaigun, zuzkidura jarduketetan edo jarduketetako bileretan, ikusi genuenean jendeak ulertu zuela, zergatik 2017an Ibian jaso zuten igoera bat, eta 2019an bueltatu ziren 2016ko presioa ordaintzera.
Alderdi politikoekin ere, saio monografikoak egin ditugu. Udaran zehar izan dira, EAJ-rekin adibidez, irailaren 13an, PSOE-rekin irailaren 18an. Eta otsailetik aurrera sarritan egin ditugu batzordeak eta udalbatzak gaiari buruz hitz egiten ibiltzeko. Gaur onartzen den dokumentua eta parte hartze honekin pixkat bukatzeko, eta dokumentua onartzen bada, noski, diktaminean aditzera ematen den bezala dokumentua jendaurrean jarriko dugu 20 egunez, naiz eta legeak ez digun hortara behartzen. Bueno, adierazi nahiko nuke parte hartze saio guzti hauetan bi galdera eduki ditugula iparrorratz. Lehenengo galdera da, norentzako ari gara tresna hau egiten, eta bigarrena da, zer aportatzen dio eztabaidagai edo bilera horretan mahai gainean zegoen gai horrek hondarribiak dituen erronkei. Eta ipar horrekin egin ditugu bilera guztiak. Bueno, erabakiak hartzen hasi ginen. Lehenengoa eta oso klabea izan zen hasierako onarpenetik aurrera egitea. Zergatik? Bueno, sobera jakina da, hainbatetan azaldu dugu, azken aldian sarritan aipatu dugulako etxe bizitzan larrialdi baten aurrean gaudelako. Evidentzia empirikotan oinarritzen gara hau esateko, esperientzian alegia. Lehenengo pertsonan bizi dugu. Bankada honetan eserita dagoen pertsona batek baino gehiagok, herria utzi behar izan du beste norabait bizitzera joateko. Beste batzuk, urte luzeren ondoren, sortea eduki dute bueltatzeko. Baina ez esperientzia empirikoan bakarrik, baditugu datu objektiboak sobera, hau justifikatzen dutenak ere bai. Hor dauzkagu etxebideko eskabatzaileen datuak, Eustat, Udalerrolda, etxe bizitzaren behatokia, eta planak berak aurrerakinetik behin eta berriz jasotzen dituen datuak. Esaten nuen, hasierako onarpenetik aurrera egitea klabea dela, ez digulako aldaketa sustantzialak egiten utzi. Jendeak uler desan, aldaketa sustantziala edo ez esanguratsua, apo bezalako tresna arautzaile batean kontzeptu juridiko bat da. Baina ez du aldaketaren izaera modu kolokial batean ulertuko genuken moduan mugatzen. Hau da, aldaketa sakona izan daiteke, juridikoki sustantziala izan gabe. Puntu honetara iritsita, gure esker zintzoenak eman nahi dizkiegu udal funtzionario eta langilei, egindako lan fin eta zorrotzagatik. Askori, baina bereziki idazkari jaunari, udal arkitekto buru Andreari, eta gainontzeko arkitekto tekniko administrari eta aholkulariei. Administrazio honen eta herritarren interesen aldeko defentsagatik. Hau esan da, aldaketak zeintzuk dira. Bueno, 3 arlotan egin dira aldaketa nagusiak. Alde batetik, esan bezala, sektorial horiek informatu dute, eta haiek proposatutako aldaketak nahitan nahiez sartu behar ditugu. Hauek izan dira, batez ere, trenbideen ingurukoak, portu ingurukoak, kostasek ere eskatu izkigu planoak aldatzeko, natura ondarea eta hemen bai nabardura bat egin nahiko nuke, izan ere elbiztietako eremurako aldaketa nabarmena egitea eskatu zaigu, Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailetik. Eta batez ere buru konbina handiena edo lan gehiena eman diguna izan da, kultur ondarearen arloan eskatu zaiguna, izan ere 2023an legea aldatu zen eta lege honetara egokitzeko katalogo guztia aldatu behar izan dugu, eta benetan lan andana izan da. Gero, aldaketa orokorrak datoz, hauek alegazioetatik eratorritakoak eta segurazki zentzu politikoagoa dutenak. Lehenengoa, aipatuko genuke, auzo bihotzak, gure logoan bihurtu da, bihotza jarri diogu planari. Eta, ekimen horri esker, espazio publikoaren berrantolaketa polizentrikoa lortu nahi dugu. Auzo guztietan, herritarrek nortasuna duten espazio libreak berreskuratu eta identifikatzea nahi da. Gune horietan, ekipamenduak eta 3. sektoreko jarduerak kokatu nahi dira lehentasunez. Bereziki, merkataritzakoak, eta espazio horietan barrena oinezkoentzako eta txirrindularientzako konexio eraginkorra sustatu nahi da. Guztira, udalerrian 12 auzo-bihotz proposatzen dira konsolidatutako hirian, eta garatuko diren eremu berri horietan berariaz diseinatuko dira eremu horiek.
Bigarren aldaketa arlo nagusia izan da babes publikoko etxebizitzen transferentzia mugatzea. Hasierako onarpen dokumentuak 2017ko planak bezala eremu batzuk 100% etxebizitza librea egiteko aurreikusten zuten eta beste eremu batzuk aldiz 100% babestutakoak planteatzen zituen. Hasieran aipatu dut nola ja 2022an kritiko agertzen ginen mekanismo honekin. Hasierako onarpenaren ondoren egindako parte hartze saio guztietan herritarrek nahiko nabarmen erakutsi zuten transferentzia mekanismo horren aurkako iritzia. Zergatik beldurra adierazten zuten. Zerren beldurra? Pribatuak edo publikoak egitea eta pribatuak edo libreak egitea eta gero publikoak egiteko zailtasunak edo inkluso ez egikaritzea gertatu ote ziteken. Honela erabaki zen mekanismo hau, alzen enean minimizatzea. Basako zen mekanismo hau bere maksimuetara eramaten zuen garapena. Eremurako aurreikusten zen jarduketa motak gainontzeko eremu guztiak baldintzatzen baizituen. Basako urbanizagarri izan da, babestutako etxe bizitzaren estandarra 175koa beharko luke, eta jakina denez, dena goi mailako etxe bizitza librera destinatzen zen. Gainontzeko jarduketa guztiak babestutakoa izatera kondenatuz. Honengatik, sortzen zituen mugikortasun arazoengatik eta igerlabarrak erakutsi digunagatik, Basako ez urbanizagarri gisa klasifikatzea erabaki dugu. Hau da, ez eraikitzea. Honek albideratzen digu, bermatzea eremu guztietan, guztietan, mixtura egongo dela. Etxe bizitza tipologia ezberdinak elkarren ondoan eraikiko direla. Eraikigarritasun globalari dagokionean, Basako esparrua ezabatzeak, esparru horretan aurreikusten ziren etxe bizitza edo eraikigarritasun hori gainontzeko esparruetara eramatea ekarri du. Eremuek gehikuntza hau jasan zezaketen, eraikigarritasuna legeak markatzen zuen minimotik oso hurbil zegoelako. Honek, hau da, aldaketa honek, eraikigarritasun hori handitzeak hiri eredu dentsuagoa modelatuko du. Bizigarriagoa, jasangarriagoa. Gainera, eraikigarritasuna handitzeak eta transferentzia ezabatzeak jarduketen bideragarritasuna ekonomikoa errazten du etxanikeneak demostratu duen bezala. Lurzoruaren ondareari dagokionean, apoaren berritasun nagusienetako bat da ere, promotoreek etxe bizitzak eraikitzeagatik eman ohi duten konpentsazio ekonomikoaren ordez, erabat eraikitako etxe bizitzak entregatzea udalari. Hau da, udala konpentsatuko etxe bizitza horien jabe izango da. Sortzear dagoen etxe bizitza sailak kudeatuta eta alokairu sozialerako jartzeko. Eta egingo dut olako argazki bat, ez? Ze egoeratan gelditzen diren orain jarduketa guzti hauek. Esaten nuen bezala, Basakon 236 etxe bizitza aurreikusten ziren eta orain ez da etxe bizitzarik egingo, hau da, ez urbanizagarri bezala klasifikatuko da. Montainenean, hau xeatuta jongo da planean, xeatuta joteak esan nahi du plana onartu eta hilabete gutxiren buruan eraikitzen hasteko moduan egon gaitezkela. Montainenean, lehen 45 etxe bizitza aurreikusten ziren lekuan, orain 84 ikusten dira. Eta, kasu honetan, 133 izango dira babestutako etxe bizitzak, 133 izango da regimen librea eta 133 izango da prezio kontzertatua. Hemen, ikusten dezuen bezala, ez da etxe bizitza babestuaren estandarra guztiz betetzen eta konpentsazio hori muliateko eremura eramango da. Baina, mixtura betetzen da. Kubo Madalena Labrederreko eremurako hau ere xeatuta jongo da, eta hemen etxe bizitza kopurua ez da lehendik aldatzen, 85 etxe bizitza izango dira oraingoan ere. Kasu honetan 162,5 izango dira libreak eta 137,5 izango dira babestutakoak. Etxanikenea hauxe ere xeatuta jongo da planean bertan, eta guk kontsideratzen dugu, nolabait, hau bai izango dela giltzarri edo, emergentzia habitazional horri lehenengo bultzada nagusia emango dion eremua. Eta hemen, lehengo planean, dena babestuta aurrikusten zen lekuan, orain legeak aurrikusten ditun portzentaiak beteko ditu.
Lehen 250 etxe bizitza aurreikusten ziren, orain 355, eta estandarrak dira 155 babestutako etxe bizitza, 120 tasatua eta 125 librea. Ondoren, karmeldarrak garatzeko asmoa daukagu, eta kasu honetan etxanikenearen eredu berdinean gaude. Lehen guztia babestutako etxe bizitza zen, eta orain babestutako estandarra beteko da. Lehen 187 etxe bizitza aurreikusten ziren, orain 252. Eta azkenik Tudelenea botika garatzeko asmoa daukagu, eta aurreko bi kasutan bezala hementxe ere, lehen dena babestuta, orain estandarra betetzen da, lehen 309 etxe bizitza, eta orain 422 etxe bizitza aurreikusten dira. Aktibitate ekonomikoi dagokionez, Zubietako eremuan, behin-behineko dokumentuaren fitxari gehitu diogu lehenengo sektorearekin lotutako berrikuntzarako aktibitateak garatu ahal izatea. Hau, Foru Aldundiko oreka berdearekin eta parke teknologikoarekin adostutako aldaketa bat izan da. Iruditzen zaigu, eremua lehenengo sektorearekin lotzea, eremuarekiko begirune handiagoko definizio bat dela, eta gainera etorkizuneko beharrei erantzuteko garrantzia hartuko duen aktibitatei lekua ematen die. Zaldunbordaren kasuan, 2017ko APOK 38.000 metro karratuko makro-outlet bat aurrikusten zuen. 2025ean, Zaldunborda gainako eremua jarduera ekonomikoetara bideratzea proposatzen da. Alegia, jarduera industriala da, preseski, sektorearen erabilera berezkoa. Gainera, saltoki handien lurralde antolamenduari buruzko ekainaren 27ko 10/2019 legearen ezarritakoaren arabera, 40.000 karratu horietatik gehienez, 15.000 metro karratu bideratu daitezke merkataritza aktivitatera. Horretarako, plangintza berezi bat idatziz, udalak idatziko duena, eta onartzen baldin bada, plenotik pasa behar baita. Gainera, 15.000 metro karratu horiek ez lirateke sekula makro-outletera bideratuak izango, legeak ezartzen duelako Zaldunborda gainako ezaugarriak dituzten sektoreetan, saltoki singularrak bakarrik ezarri daitezkela. Zer dira hauek? Altzairu eta dekorazio saltokiak, ibilgailu kontzesionarioak, brikolajerako saltokiak. Mugikortasunari dagokionean, Bidasoako mugikortasun mailak, mai honetan Foru Aldundia, Irungo udala eta Hondarribiko udala daude, eskualdeko mugikortasun plan integralaren zirriborroa egin du. Plan horrek, inguru horretako Foru Aldundiaren titulartasuneko errepidetako jarduketa nagusiak jasotzen ditu eta 5 urtera gauzatu daitezkela aurreikus daiteke. Aurkeztutako proposamenean, 2 biribilgune eraikitzea barne hartzen du, bat N628an eta bestea Gipuzkoa 636 errepidean. Azkenik, eta hau bai udal eskumenekoa, Txandakako aparkaleku bat eta 6 plaza esparruan bizi direnentzako aparkaleku bat aurreikusten da. Arkeologia sondaketa berriek harresiaren kontraeskarpa zehazki non dauden egiaztatu dute eta horrek ez du aparkalekua eraikitzea eragozten. Honekin, Donostia kalean aurreikusten zen aparkalekua baztertzea ahalmendu du, izan ere, inpaktu gutxiagokoa dela iruditzen zaigu. Hirugarren arloan egin diren aldaketak araudiari dagozkionak dira, ez ditut denak aipatuko erotuko zarete bestela, baina gehien herritarrei gehien interesatzen zaien horiek bai aipatuko ditut. Adibidez, etxe bizitzen bataz besteko tamainari dagokionez, eraikuntza berriko jarduketetan, birgaitzeetan edo azpibanaketetan, Hondarribian askotan ematen direla, aplikatu beharreko bataz besteko tamaina txikitu dugu eta honela familia eredu berriei hobeto egokitzea uzten digu. Erabilera turistikoko etxe bizitzei dagokionez, halakoetan lehen solairuan edo beheko solairuan jartzea baimenduko da, etxe bizitzetarako sarbide berarekin, beti ere eraikinaren beheko solairuan etxe bizitza erabilerarik ez baldin badago. Eraikinaren egitura zurezkoa ez baldin bada, hau da egurrezkoa, eta igogailua baldin badauka. Aldaketa horren bidez, oreka ezarri nahi dugu bizilagunen asmoen eta enpresen garapen ekonomikoaren artean. Gainera, araudi berrira egokitzeko epe bat ezartzen da. Bukatzen joateko, eta hau ere alegazioetan eskatzen zitzaigulako,
aurretan erabeentzako eta adineko pertsonentzako proposamenak integratzean esfortzu bat ere egin dugu. Honela, APOak Otsailaren 15ko 2/24 legean, hau da, aurretan erabeenaren ingurukoan, bertan xehatutakoak kontutan hartzen ditu, eta baita ere, adinekoekin lagunkoiak diren hirien ereduarekin, eta adinekoekiko euskal estrategiaren 4. ardatzarekin. Honela, eskola inguruak nolabait antolatzeko ezaugarriak ezartzen ditu, eta batez ere nagusientzako azpiegitura eta zerbitzuei dagokienez, APOaren proposamenei esker eguneko zentroak eta beste sozializazio gune batzuk sortuko dira. Etxe bizitzako kolaboratiboak edo adinekoentzako erabilera lagapenean daudenak. Eta gero, nola ez, hasieran aipatu dudan auzobihotzak modu oso zuzenean txertatzen da estrategia hauekin, izan ere nolabait auzobihotzen helburua da zaintza eremu amableak sortzea, harreman intergenerazional horiek sustatzea, eta esaten genuen bezala hasieratikan auzo bizigarriagoak egitea. Bukatzeko, orain bai, esan nahiko genuke prozesu honetan ere momentu eta testigantza triste eta gogorrak ere bizitu izan ditugula. Udal honek urteetan bultzatu duen hirigintza ereduak ondorio nabarmenak izan ditu. 60. hamarkadan hasitako transformazioak aurrera egin ahal izateko, lehenengo sektoretik bizi ziren pertsonei, baliabide juridikorik ez zuten herritarrei lurra modu traketxean kendu zitzaien. Beranduago, estilo elitistago batek, belaunaldi gazteagoak kanporatu gaitu, eta herri nortasunean galera nabarmena pairatu dugu. Por cierto, herri nortasunaren inguruko kezka ere, parte hartze guztietan oso modu nabarmenean ageri den kezka bat da. Konstiente izan da, egindako kalte guztia konponezina dela, gure maitasun guztiarekin lan egin dugu, erreparazio xume baten bila. Aldaketa hauekin, gizarte eredu bidezko, orekatu eta integratzaile baten aldeko apustua egiten dugu. Non, auzo guztiek aukera eta azpiegitura berberak izango dituzten, eta herritarrak erdigunean jartzen dituen. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Estitxu. Orain pasako gara udal taldeen balorazioak jasotzera. Ordezkari gutxien dituenetik gehien dituenera izango dela aipatu den lehen, beraz, Garoa, zuk hartuko duzu EH Bilduren izenean? Hitza, zuria da hitza. Bai, arratsaldeon eta eskerrik asko. EH Bildutik orain 2 urte zinegotzi ardurak hartu genituenean adierazi genuen aldaketa gauzagarri egingo genuela. Eta beste balore eta oinarri batzuetan oinarritzen zen Hondarribiaren alde lan egingo genula. Guk amesten eta sinisten dugun Hondarribiak 5 ezaugarri ditulako. Euskalduna, jasangarria, berdinzalea, bizia eta bertan bizitzekoa eta 21. mendeko udalarekin. Gaur, udalbatza honetan bozkatu behar dugun hiri antolamenduko plan orokorraren behin-behineko proposamen hau aurkeztu genezaken onena dela uste dugu. Aurreko udal gobernuak hartu zituen erabaki okerrak eta hauek ekarritako obligazio batzuk gure gain hartu behar izan ditugu bai. Baina ez diogu ardurari muzin egin eta egoerak eskatzen zuen ardurarekin jokatu dugu. Eta naiz eta ez izan nahiko genuken APO hori, zegoen oinarritik abiatuta onartu dezakegun hoberena da. Argi dugu, legealdi honetan beste eredu bateko Hondarribiaren aldeko oinarriak jarri behar ditugula. Aukera hau baliatu behar dugula. Hondarribiaren benetako beharrei erantzungo dien plan orokorra behin betikoz onartua izateko. 2 urte hauetan, plan orokorrari egintzaizkion aldaketei esker, legealdi honetan 2040 urte bitarteko Hondarribiari gobernuak balore aurrerakoiak finkatu dizkio. Hondarribiarron ongizatea erdigunean jarriz. Hau dela eta lehenengo hitzak eskerrak emateko baliatu nahi ditugu. Hirigintza plana gaur udalbatzara honetara ekarri ahal izateko bidea lan egin duten guztiei. Bidea malkartsua izan da, trabez betetakoa.
Hasiera batean, bestelako interes batzuk zituzten enpresa, promotore, jabekidekin Hondarribiarren aldeko tratuak itxi behar izan direlako. Jende askok eman du bere hoberena gaur onartuko dugun hirigintza plana den bezala izateko, baina bereziki pertsona batzuk aipatu nahiko nituzke, udal mailan. Ez ditu, egindako lanarengatik, Lorea Zangitu udal arkitektoa eta hirigintza saileko langile guztiak, Gorka Urgoiti, gure idazkaria, eta norabidez aldatzeko laguntza eskaini diguzun Olatz Merkader baita ere. Eskerrik asko, benetan, lan honetan egindako pertsona guztiei, eta era berean EH Bildutik ere aholkularitza lanetan ibili diren pertsona guztiei. Eskerrak emanda EH Bildutik gure irakurketa ere egin nahi dugu gaur, behin-behineko hirigintza plan orokorroni. Hirigintza plan orokorraren oinarria izan dugun bezala, herri eredua da. Herri eredu definigarriak diren bi arlo esanguratsuak dira. Ez dituk arlo ezberdinak aipatu ditu, baina nik nire hitzartzean bereziki zentratuko naiz etxe bizitza eta jarduera ekonomikoetan. Plan orokorrak behin-behinek definitiboa denean, lehen aipatu zagu, behin hau onartuta hemendik urte betera, 2026ko udararen bueltan izan daitekena, baina 2040 urte bitarteko Hondarribia definitzen digu. Gure iritziz, horregatik plan honek egungo eta etorkizuneko erronkak hartu behar ditu kontutan, behar hoiei erantzun behar die, naiz gaur idatzi. Etorkizuneko behar horiek hartu behar ditugu kontutan, eta kontutan hartzerakoan daukagu etxe bizitza larrialdia, daukagu larrialdi klimatikoa, klima beroaldia, uholdeak, elikadura falta, energia gabeziak, gizartearen zahartzea, guzti horiek ere hartu behar dira kontutan, eta kontutan hartu ditugu. Oraina eta ez hain urrun ez dagoen etorkizun hori kontutan hartu behartzen, eta hala egin dugu. Plan honetan, etxe bizitza politikan hartu den norabidearekin ados gaude. Herritarrak segregatzen dituen plan bat ezin delako inoiz ona izan herri batentzat. Are gutxiago bertako herritarrak kanporatzen direnean. Beraz, Basakoko proiektua apotik desagertzea oso berri ona da. Eta ondorioz bestelako eremutan herri trinkoago bat sortzea ere notizia ona da. Era berean, eremu berean etxe bizitza pribatuak eta publikoak eraikitzea elkarrekin herritarrak egotea benetan herriaren alde lan egitea da. Etxe bizitza publikoen entrega pribatuekin batera izatea hori ere positiboa da. Gainera, babestutako etxe bizitza horiek ere udalaren jabetzakoak izatea albideratu da plan orokor honetan, eta beraz udalak etxe bizitza parke publiko bat izango du, kudeatu beharko duena. Beraz, apoak ere lanpostu publikoak sortuko ditu, azken finean udala indartu egin beharko dugulako. Gainera, ondorengo ideiare azpimarratu nahiko genuke, egindaen lanaren kalitate eta trinkotasunaren seinale. Etxe bizitzaleak legeak espazio batean bete behar diren etxe bizitze moten portzentaia zehazten du, ez dituk azaldu ditun bezala. Hau da, baina baita ere, egin den lanketak azken finean aurretik dagoeneko eskubideak bereganatu zituzten espazioetan ere lanketa eginda. Esan nahi dudana da, azken finean errexena izan ziteken, etxe bizitza legean espiritua jarraituko dugu gaurtik aurrera. Atzean eskubideak bereganatu dituzten hoiekin, ez daukagu beste remediorik. Izan ziteken jarrera bat, baina ez da jarrera bat izan. Hor lanketa eginda, negoziaketa handia eginda, Montañenea eta Kuboaren kasuan, Kubo Madalena eta Labreder, gune horietan ere etxe bizitza publikoak eraikitzeko. Eta horreri deitzen zaio irmotasun politikoa. Hondarribiarrek etxe bizitza babestuak lortzeko erabatekoa izateko. Beraz, argi dagona da, udala bere herritarren alde tinko jarri ezkero, herritarren aldeko onurak lortzea badagoela eta merkatuan eragitea badagoela. Ez dugula dena kapitalismoaren esku utzi beharrik. Udalak badaukala zer egin eta hori izan da honen adierazle. Hori gure herrian berria da,
Herritar guztia maila berean jartzea, hau da, politika ezkertiarrak aurrera armatea aldaketa handia da gure herrian. Beraz, egia da bai, apoari ezin dizkiogula juridikoki kontsideratzen diren aldaketa sustantzial horiek egin, baina bai egin dizkiogula aldaketa garrantzitsuak politika egiteko moduan aldaketa nabariak, herritarren beharrak erdigunean jarri ditugulako. Etxe bizitzari dagokionez ere, aipatu nahiko genuke, EH Bildu izan zela aurreko legealdian Tudelenea eta Botikako etxe bizitza planaren aurka azaldu zen alderdi bakarra. Eta plan honetan, lehenengo garapen eremu izatetik hirugarren fase batera pasa izanaren garrantziare azpimarratu nahiko genuke. Herri ereduak definitzerakoan hitz egiten da gure auzoak oinez edo txerrindulaz konektatu behar ditugula 5 minutuko herriaz, 10 minutukoa, 15tekoaz, etxe bizitza sozialez, lehen eta bigarren mailako herritarrez, baina gure ustez herriak definitzerakoan mugikortasuna, zaintza, ekonomia, alderdi guztioiek ere kontutan hartu behar dira, baina badago beste bat ere, eta dira gure agroaldeak, gure baratzak azken finean nondik jan halko dugun. Eta dagoeneko 2014 urtean EH Bildutik egin zen mahai inguru batean iritikatek adituek aipatzen ziguten gerriko agroekologikoa behar genula gure herrian eta azken finean berdeguneak ere babestu behar genitula. 2014an agian norbaitek kontsideratu zezaken utopikoak ginela, baina 2025an geroz eta gehiago hitz egiten da horretaz, beti azken finean ezkerretikan bideak irekitzen goazelako eta mugarriak jartzen eta hor ja aipatzen zen eremu hori babestu beharra zela. Ze erronkak gero eta konplexuagoa direlako gure herrian eta gure lurraldean. Horregatik eta landar lurra mugatua denez, plan honetan etxe bizitza publikoaren alde egiten dugun apustua erabat lotuta doa gobernu planean eta aponek herri mailan albideratuko duen etxe bizitza saiaren sorrerarekin. Hondarribiko udaleko etxe bizitza saia udalak kudeatuta eta ez sozietate batek Hondarribia lantzen kasurako, ez? Sail honek gure herrian dagoen etxe bizitza mota guztien gaineko kontrola eta lanketa bere gain hartuko du. Hondarribian erronka nagusietako bat etxe bizitza delako. Etxe bizitza larrialdia, bigarren etxe bizitza kopuru handia, etxe bizitza hutsak, etxe bizitza turistikoak, logela turistikoak, etxe bizitza ez irisgarriak, promoterek eraikitako babestutako etxe bizitza, guzti horrien gain jardun beharko du etxe bizitza sail honek. Eta beraz, hornituta eta baliabide eta tresna egokiak izan beharko du. Etxe bizitzaren ikuspegi integrala. Eta gaur da, aponek ekartzen duena. Beste etxe bizitza ondoren, gure balorazioa egin nahi dugu aktibitate ekonomikoei. 2023ko hauteskunde kanpainan, EH Bildutik behin eta berriz esaten genuen, herriko aktibitate ekonomikoak gure sustraietara, gure oinarrietara ekarri behar genitula. Horregatik, bi proposamen nagusi genitun. Alde batetik, udalak antxoa eta atunaren kontserba fabrikaren bultzatzaile izateko lanketa martxan jartzea. Eta beste alde batetikan, Zubietako kampusa lehenengo sektorean oinarritutako espazioa izatea. Elikadura eta enplegu berdean kokatu genituen azken finean gure eskaerak. EH Bilduk zer nolak Hondarribia nahi duen irudikatzerakoan begirada zabala dugulako, hori baita ezkerriko alderdiei dagokiona. Horregaitik, posten gara Zubietako kampusaren garapenak hartu duen norabide berriarekin. Edukia eman zaiolako hamarkadetan entzun dugun kampus horri. Eta eduki horri guk egindako proposamen horrekin bat doalako. Gure herrian lana sortzearen alde gaudelako, baina honez edozerren truke. Bestalde, Zaldunborda dugu. Zaldunbordan galerazita egongo da makroauleta. Saltoki handien legeak 15.000 metro karratudetara mugatzen duelako aktibitate komertzialak. Aipatu nahiko genuke, Zaldunbordan sortu zen zalaparta horren ondorioz EH Bildu Gasteizera eman zuela lege proposamena, saltoki handien legea martxan jartzearena, lehen aipatu den 10/2009 legea. Azken finean, arazoak sortzea eta horrei erantzutea delako egin behar duguna.
Aipatu nahi duguna da ere, plan orokor honetan egin den aldaketa bakoitza, sartu den hitz bakoitza, garrantzitsua dela. Eta adibidez, sartu den bezala ez, Zaldunbordan udalak bere eskubideak gauzatuko ditula, 8.000 metro karratu bereak izango ditula, plana udalak idatziko dula, merkatariekin adostuta geldituko dela, aldaketak dira, aldaketak hitz bakoitzaren esanaiarekin, eta argi dago, ez dugu aldatu Zaldunbordako metro karratuak, ez dugu aldatu Zaldunbordan zenbat lanpostu sortu daitezken, baina bai aldatu diogu zer egin daiteken, zen norabidean eta nola, eta hori guztia hitz bakoitza neurtuta jarri dugu. Beraz, apoak balioko du Hondarribia gaztetzeko, Hondarribia sozialagoa izateko, lanpostu publikoa sortzeko, lanpostu berdeak sortzeko, jasangarriagoa izateko, eta herri nortasuna, herri identitatea eta euskera ere indar berritzeko. Bukatzeko, beste ideia bat jarri nahi dugun mahai gainean. Hamarkadetan, EAJak Hondarribiarentzat diseinatutako herri ereduak eragin du hondarribiar askok, gazte askok beren bizitza proiektua inguruko herrietan egin behar izatea. Belaunaldi oso baten 131 galdu du Hondarribiak. EAJaren etxe bizitza politikak kontzienteki eta propioki kanporatu dituelako herriko gazteak herritik. Izugarria da gazte hauen galerak herriko nortasunean duen eragina. Hauen ondorengoak ere hondarbitarrak izateko zailtasunak asko direlako. Orain, bestelako oinarri soziala jarri dira hondarribiarrek etxe bizitza bat beraien herrian izan ahal izateko, eta beraz, hondarribiarrek bere bizitza proiektua Hondarribian egin ahal izateko. Hondarribiarrak Hondarribian bizi ahal izateko oinarriak jartzen ditu plan orokor honek. Baina EAJaren hamarkadetako jarrerak ez ditu bakarrik zailtasuna jarri Hondarribiarrak gure herrian bizitzeko, baizik eta hondarribiar askok ere alde egin behar izan du, beraien herrian ez zirelako seguru sentitzen. EAJak herritar talde batentzat gobernatu duelako, lehen eta bigarren mailako hondarribiarrak sortu dituelako, bai poltsiko ikuspegitik eta baita ere ideologikoki. Badakizue bai, alardeaz ari naiz. Hondarribian bizitzea itogarria izan delako askorentzat, kaiola polit bat, herritar askok ere alde egin behar izan du honengatik. Horregaitik, EH Bildutik lanean jarraituko dugu. Hondarribiarrak Hondarribian bizi ahal izateko, eta hondarbitarrak Hondarribian bizi nahi izateko. Eskerrik asko. Mi esker garoa, Alderdi Sozialistaren izenean, Josu, zure da hitza. Arratsaldeon. Se ha cumplido ya el ecuador de la legislatura y ningún acuerdo ha adoptado este ayuntamiento hasta este momento. Hoy es la primera vez que este pleno, surgido de las urnas del 2023, se va a pronunciar sobre el Plan General de Ordenación Urbana. 2 años han tenido que pasar. Las anteriores elecciones no fueron unas elecciones cualquiera en Hondarribia. Tras muchos años de gobierno del PNV, las urnas dieron un vuelco otorgando la mayoría a Botsanich, una fuerza que se presentaba como algo nuevo, una nueva manera de hacer política para acercar las decisiones a los ciudadanos y como un caballo de batalla esencial que era el nuevo Plan General de Ordenación Urbana, herramienta esencial, vertebradora del territorio y de la ciudad. Este Plan General de Ordenación Urbana se había aprobado inicialmente en el último minuto y había que revisar de manera integral de esta manera de hacer el urbanismo, subrayando la necesidad de una planificación urbana transparente y participativa. Con un mensaje claro, no se podía continuar con el modelo urbanístico propugnado y había que dar la voz a la ciudadanía. Han pasado nada menos que 2 años y desde las elecciones y pensamos que se ha perdido el tiempo de manera incomprensible. No tiene sentido que teniendo todo tan claro como se tenía, se haya estado 2 años deshojando a Margarita antes de someter este nuevo plan a este pleno. Y nos sorprende mucho que en vez de hacer una nueva redacción del plan general con las modificaciones más significativas durante estos 2 años, que hubiera evitado ciertas incertidumbres jurídicas que está generando el procedimiento de este plan general. Este equipo de gobierno decidió en su momento tirar para adelante con el plan general anterior.
En este plan general se nos presenta y hay unas modificaciones tal como refleja el informe de la arquitecta y algunos ámbitos en el documento. Pero la lectura es otra, el documento es el mismo, que se ha de contentar con hacer algunos retoques. Bueno, pero que ya que estamos aquí, en el plan general aprobado inicialmente encontramos algunos numerosos aspectos a revisar e incluso pedíamos una revisión integral del modelo. Hemos presentado muchas alegaciones y propuestas y no todas han sido respuestas, pero bueno, algunas hemos conseguido. Hemos reiterado que el plan general debe girar en torno a unos ejes esenciales: incremento de la oferta de vivienda pública de alquiler, la cohesión social y el desarrollo sostenible, la rehabilitación como eje prioritario, minimizar al máximo el consumo de nuevos suelos, considerar la eficiencia energética como algo esencial para diseñar los espacios urbanos. El cambio climático es una realidad innegable. La movilidad sostenible no es discutible. El modelo territorial expansivo e injustificado no cabe en la cabeza de muchos jóvenes y la ausencia de la verdadera apuesta por la vivienda protegida y la rehabilitación nos aleja de la ciudadanía. Todos estos principios están muy bien y cualquiera los puede suscribir, pero hay que concretar en las acciones específicas. Y por eso nosotros presentamos una serie de enmiendas. Por ejemplo, la primera, Mendelu. El PS de Hondarribia ha vuelto a insistir en sus alegaciones en la situación del barrio de Mendelu. Este barrio sigue siendo 10 años después de la redacción del antiguo Plan General una zona más necesitada de la atención pública. El propio plan tiene que el ámbito presenta una compleja problemática territorial urbanística: inundaciones, problemáticas de drenaje, impacto de paso elevado en la carretera, deterioro de contaminación de la regata de Subimusu, afecciones del tráfico, deterioro y baja calidad de las edificaciones residenciales, fruto de anteriores demandas de nuestro grupo. El negoció varias iniciativas, formulaciones del plan especial para definir las estrategias de regeneración y la renovación urbana necesaria. Y es que este barrio continúa siendo el gran olvidado de las políticas públicas de este ayuntamiento. La situación de inactividad, dejación en la adopción de medidas durante largo tiempo ha generado una aceleración de la degradación de las edificaciones. Hay diversas viviendas de esta zona que se encuentran afectadas por las ITES, que ordenan la ejecución de obras de alto impacto económico para muchas familias. Pero el Plan General de Ordenación Urbana no contiene plazos para la ejecución de las previsiones del futuro Plan Especial. Solo marca 18 meses para la formulación del Plan Especial. Para objetivos de ejecución no hay nada, sobre todo en el tema del Plan Especial. No hay menos compromiso presupuestario o de gestión y el tiempo es inexorable. Hemos solicitado que se prevean desde el propio Plan General de Ordenación Urbana unos plazos concretos y que se reserven las inversiones y planes de ayuda pública municipales complementarias para la rehabilitación de las edificaciones. El Ayuntamiento nos da la razón, nuevamente, en cuanto al diagnóstico de la situación del barrio y sus necesidades, pero no se compromete solamente a marcar unos plazos concretos. De componerse en firme inversiones, planes y ayudas y cosas concretas, nada de nada. Se escudan en cuestiones formales. Sobre Amute, Costa, Convento Agustino, Recoletos, antiguo cuartel. El Plan General, en su versión inicial, contemplaba para el antiguo convento de los Agustinos una parcela de uso, equipamiento comunitario privado, usos diversos. Bajo este eufemismo, el Plan General encubría un nuevo uso hostelero, que vendría a sumarse a la expansión exponencial del turismo en nuestra ciudad en los últimos años. Hemos denunciado muchas veces que la turistificación excesiva como la que sufre nuestra ciudad, especialmente derivada de la vivienda, del uso turístico y del crecimiento incontrolado, transforma la ciudad, disuelve la identidad y la transforma en un parque temático. Resulta llamativo que el propio plan es consciente de las inadecuadas condiciones de acceso y de la fuerte pendiente de la parcela. Construir un hotel en el convento de los Agustinos hubiera exigido un nuevo acceso para conectar este edificio a través del convento Chiquicalea y la construcción de servicios y conexiones necesarias. En nuestras alegaciones se solicitaba que se declarase incompatible con cualquier uso dotacional privado, especialmente de uso hotelero. El informe de alegaciones ha venido a dar la razón a nuestros argumentos y expresamente declara que no cabrá uso hotelero en el convento de los Agustinos Recoletos. Nos alegramos que se elimine esta previsión del hotel en un ámbito que está alejado. Es inaccesible y que suponía, entre actuaciones especulativas, que nada hubieran aportado de interés general a la ciudad. Sobre el tema de Basaco, nuestro grupo solicitó la íntegra desclasificación de Basaco como suelo urbanizable,
preservándolo de una transformación y declaración de uso no urbanizable. Solicitamos también el traslado de las 238 viviendas previstas en Pasaco a la zona de Tudelanea, Chiniquenea y Carmelitas. Al igual que nosotros, otros ciudadanos y ciudadanas han expresado su rechazo a esta actuación. El informe de alegación del Plan General estima nuestros argumentos y expresamente declara que Pasaco será clasificado como suelo no urbanizable. Pasaco es el ejemplo supremo de esta política alejada del interés general. Como grupo municipal ya nos ocasionó muchas dudas en el anterior Plan General de hace 7 años, pero ahora ya no podemos aceptar de modo alguno este modelo de ordenación. Nunca entendimos semejante despropósito, ejemplo perfecto de la actuación alejada de la zona urbana, sin vivienda protegida, con impacto urbano severo, nada sostenible y desastrosa desde la expectativa de la eficiencia energética. Semejante volumen de viviendas tan alejada del casco urbano generaría un enorme movimiento de vehículos privados, totalmente contrario a la menor sensibilidad ambiental. Con semejante orografía y ordenación no hay alternativa al desplazamiento autorizado. Los más evidentes a ojos del ciudadano sería la gravísima afección desde el punto de vista ambiental paisajístico. Por ello, solicitamos en su día que el ámbito de Pasaco fuera desclasificado, se mantuviera una zona agrícola y, en definitiva, se protegería el paisaje actual de la costa de Hondarribia. El informe de alegaciones del Plan General ha estimado nuestra alegación y se compromete a la declaración de Pasaco y convertirlo en suelo no urbanizable para proteger el paisaje de la costa de Hondarribia. Es una buena noticia para Hondarribia, pero estaremos atentos a que se cumplan los compromisos de desclasificación, manteniendo el paisaje en su estado actual. Sobre Jaizkibel urbanizazioa. Por el contrario, el Ayuntamiento ha desestimado la alegación del PSE sobre Jaizkibel urbanizazioa. La situación actual no es aceptable, no es admisible en nuestro ideario una suerte de ciudad privada, en la que tenemos que pedir permiso para pasar por la carretera y los viales. Creemos que el Ayuntamiento tiene que ejercer el control y decidir lo que se hace en dicha urbanización, no unos propietarios agrupados en una asociación bajo pretexto de una propiedad privada que hoy en día resulta incompatible con la normativa urbanística. Ya en el propio Plan General de Ordenación Urbana dice que la asociación no se ajusta en sus fines y configuraciones jurídicas a las previsiones alegadas actualmente vigentes. Por ello, solicitamos la regularización de la situación jurídica y urbanística, estableciendo mecanismos de control público y de adaptaciones del régimen de su urbanización a la normativa vigente. Resulta muy llamativo que el informe sobre las alegaciones del Plan General comparte nuestro diagnóstico y literalmente dice: compartimos el diagnóstico de la situación realizada en la alegación, pero luego desestima la alegación en base a pretendidos argumentos economicistas. No estamos de acuerdo y continuaremos reclamando el cambio de modelo. Sobre el tema de Zaldunborda, en la zona Ganchurizqueta nos volvemos a encontrar con el Plan General de Ordenación Urbana, vuelve a abrir posibilidades de implantación de usos comerciales en esta zona. Pese a lo criticado que fue desde aquel proyecto del Plan General, vuelve a proponer como uso característico en la actividad económica y expresamente autoridad en la implantación de usos comerciales. Nosotros defendemos en todo lo que es el tema de Zaldunborda que sea una actividad industrial y lo justificamos en su día. Entendemos que si queremos cambiar de modelo, hay una parte de industria que tenemos que generar en Hondarribia, porque no solamente es el comercio y el turismo, sino que hay que tal, y sobre todo el tema industrial, a veces cuando hay crisis, los elementos anticíclicos son los que de alguna forma luchan contra el tema del empleo y mantienen el empleo. Por lo tanto, queremos que esa zona tiene que ser exclusivamente una zona industrial. Sobre la división de vivienda. La división de vivienda existente es una medida de implantación rápida y sencilla, que conlleva la rehabilitación de vivienda y contribuye muy directamente a la solución de problemas sociales. Es muy habitual que haya personas mayores que viven en viviendas con mucha más superficie que la que les haría falta para sus necesidades actuales. La posibilidad de subdividir ofrece una alternativa de poner en el mercado de alquiler un buen número de viviendas de superficie más adecuado a las modernas necesidades y al mismo tiempo permite que los propietarios originales rehabiliten sus viviendas al recibir ingresos por el alquiler o por la propia venta. Es una medida con nulo impacto territorial, pues en ningún caso supone la ocupación de nuevo suelo y al mismo tiempo tiene un gran potencial de actividad rehabilitadora. En este aspecto, la DOP establece como objetivo estratégico de la ordenación urbana el optimizar el aprovechamiento de los espacios urbanizados. Esta propuesta de flexibilidad de la división de vivienda no es una ocurrencia del alegante. En este punto hay que recordar que la Ley 3/2015 de Vivienda de Euskadi especialmente contempla la división de vivienda como un elemento
de política urbana y de vivienda destinado a identificar el uso de las ciudades y a edificación ya materializada. Esto es especialmente importante en caso personal, mayores posibilitando que continúen habitando en su barrio sin ocasionar desarraigo por el traslado al apartamento o tutelado o residencia de ancianos o vivienda mejor condicionada y de mejor precio alejando del entorno. Es decir, que evita el que mantiene el arraigo de la persona, sobre todo en la zona. El Ayuntamiento ha atendido nuestra alegación y ha reducido sustancialmente el tamaño promedio mínimo para la autorización de la segregación. Es una buena noticia y que nuestra aportación ha sido escuchada. Sobre vivienda vacacional y hospedaje. El turismo ha tenido una expansión exponencial en nuestra ciudad en los últimos años. En concreto, la actividad de alquiler de vivienda de uso turístico ha tenido un enorme crecimiento en nuestro entorno, creando no pocas tensiones en determinadas zonas residenciales por la falta de disponibilidad para el alquiler convencional, el aumento de precios y la transformación de determinadas zonas de la ciudad. Hondarribia sufre especialmente este fenómeno que afecta sustancialmente a la calidad de vida y perjudica mucho a las viviendas en comunidad. El uso turístico en vivienda de uso residencial genera molestias, ruidos, trasiego de personas y es una continua fuente de reclamación por parte de los vecinos. Genera una distorsión del uso de servicios cotidianos en nuestro pueblo y ciudades, y Hondarribia es especialmente sensible a este tipo de viviendas. También esto implica una reducción de las viviendas destinadas a domicilio habitual, en particular en los barrios especialmente afectados por la citada problemática, y además la consiguiente reducción de la población residencial en los barrios. Conlleva además un encarecimiento del precio de la vivienda en estos barrios, tanto en la compra como en el alquiler, al ser su destino el uso hospedaje en objetivo económicamente más rentable. Constituye un hecho cierto también la existencia de tensiones disfuncionalmente derivadas de la compleja convivencia de una misma edificación residencial de las personas residentes y los turistas que ocupan las viviendas de uso turístico o las habitaciones de alquiler turístico situadas en la misma edificación. Hemos solicitado el endurecimiento de estas condiciones para la implantación de nueva vivienda urbanística del Plan General. Han sido modificadas en este apartado. Simplemente recordar que a los 2 años ya se ha abierto la veda, en este sentido en Hondarribia. Sí, se ha abierto la veda en el sentido que seguramente habrá una cola impresionante, viene el Gobierno vasco con el Ayuntamiento. Lo más importante en la política de vivienda protegida. Hemos remarcado que lo más importante es incrementar la oferta de vivienda protegida, especialmente de alquiler. Para ello, se proponía el traslado de las 238 viviendas de Basaco en el área de Tudela, Echeniquea y Montañana, y que se cumpliera fielmente el porcentaje obligatorio del 75% de la VP y la vivienda de alquiler social, en vivienda de alquiler social y de alquiler de régimen general, que es donde se concentran una parte importante de las solicitudes de muchos ciudadanos de Hondarribia. Es decir, la cifra de mayo del 2025 hay 673 solicitudes de alquiler de gente empadronada, 461 para alquiler de gente no empadronada y un total de solicitudes de 1.568 que son en propiedad empadronadas, y el alquiler supone el 71% en la solicitud. Este es un dato que nos parece importante, sobre todo de cara a todo el desarrollo que viene de este plan general y de alguna forma los acuerdos urbanísticos que se den en este pueblo. Por un lado, el Plan General ha estimado parcialmente la alegación en el sentido de incrementar la densidad de las áreas de Tudela, Echeniquea mediante el traslado parcial de la edificación prevista en Basaco. En estos ámbitos, la VPO y la tasada queda igual. Se aumenta la vivienda privada y se incrementan las VPOs. Por ejemplo, en Tudela 106, en Echeniquea 85 y en Montañanea 61. En este apartado quiero hacer una mención especial al papel que juega el suelo a la hora de poder contar con más VPOs. No sé si se ha tenido en cuenta, porque al haber cambiado las viviendas privadas a otros ámbitos, el interés de las constructoras aumenta, como se ha dado en el caso de Echeniquea, donde todo el suelo es privado. Recuerdo que en cada presupuesto y modificación de créditos a Botanich presentaba unas partidas importantes para la compra del suelo. La pregunta es, ¿se ha gestionado el suelo de Echeniquea para el Ayuntamiento? ¿Se ha intentado? Solicitamos que se tomen las medidas para que el Ayuntamiento pueda hacerse con suelo público, con el fin de que la iniciativa en el tema de la vivienda sea fundamentalmente propia del Ayuntamiento y no dependa solamente de la iniciativa privada, como ha ocurrido en Montañanea, en el Cubo de la Magdalena y en Echeniquea. Porque en la primera toma de la realidad ha venido a desmontar ciertos discursos. Me refiero al convenio de Montañanea.
que se incorpora al Plan General, la vivienda protegida es del 33% de la nueva edificación en vez del 75% de la marca de la ley. Además, se incrementa la vivienda libre respecto al Plan General del 2017, de 4.320 metros cuadrados edificables a 50.000. No hay ningún motivo para no cumplir la ley, que es el 75% de la vivienda, sean protegidas, ni tampoco para concederles más vivienda libre al promotor. Por un lado, alegan que así se mantenía el precio a 22 compradores que hacían la reserva del 2020 antes de la anulación del Plan General. Esto está muy bien para los compradores, pero nada tiene que ver con el interés general y no justifica el convenio. Y, desde luego, no justifica en absoluto que se obtenga más vivienda libre. El Ayuntamiento rescata la técnica de la transferencia para Montañanea y no por unos ajustes o decimales, no. Bajan del 65 al 33. ¿Estos son los que venían a cambiar las cosas? Abotxanik defiende esta transferencia diciendo que la diferencia entre el 33, que se planifica, y el 75, que debería haber el promotor, se va a pagar en ladrillo, en vez del dinero, entregando viviendas sociales construidas. Esto solo beneficia al promotor de Montañanea, al que se concede aún más vivienda libre que con el Plan General del 2017 y que, además, ejecuta una obra con destino público, como es la construcción de las viviendas sociales, sin pasar por un concurso. Este tipo de acuerdos minimiza la capacidad del Ayuntamiento a la hora de desarrollar su propia política, por lo que somos partidarios de revisar las consecuencias que puedan tener estos tipos de acuerdos urbanísticos, donde la iniciativa privada es el sector principal a la hora de cuantificar las viviendas de alquiler y el propio desarrollo del acuerdo. Sea como fuere, el nuevo Plan General tiene unas cifras muy importantes de vivienda protegida y creemos que puede y debe ponerse en marcha en un horizonte de 4 años. Conclusión. Este Gobierno municipal vino a cambiar las cosas y a hacer realidad la participación pública. Al final se conforma con mantener a flote, con algunos retoques, al armazón que montó el anterior Gobierno y que evitan, como sea un nuevo proceso formal de exposición pública del Plan General en aprobación inicial. Lamentamos que se haya perdido el tiempo y el norte. El Partido Socialista de Hondarribia ha hecho muchas alegaciones y algunas de las más importantes han sido compartidas e incorporadas. Creemos que necesitamos en el nuevo Plan General que permita dinamizar la vivienda protegida del alquiler en Hondarribia y hacer efectivo el derecho a la vivienda. Esto no es nuestro Plan General, ni en el fondo ni en la forma, pero por coherencia, al haberse aceptado nuestras alegaciones más importantes, vamos a abstenernos y que no sea por nuestra oposición que el trámite no continúe. Eskerrik asko. Eskerrik asko Josu, EAJaren izenean. Gonzalo, zurea da hitza. Bai, mi esker deneki, arratsaldeon. Los pueblos y los barrios necesitan planes, estrategias y marcos de actuación que definan su desarrollo, su adopción y su crecimiento. Un plan general de un municipio define la estrategia a futuro del municipio. Define... Gerturatuko duzu mikroa bestela ez entzuten. Bai. Baina beto. Itzalita zegoen lehen, horregatik. Bueno, hasiko naiz berriro. Los pueblos y los barrios necesitan planes, estrategias y marcos de actuación que definan su desarrollo, su adopción y su crecimiento. Un plan general de un municipio define la estrategia a futuro del municipio. Define cómo queremos que Hondarribia se transforme en la próxima década. Para ello resulta fundamental pensar y trabajar desde la escala humana, para respetar y responder a las necesidades y aspiraciones de las personas. Debidamente dimensionados, mejorarán la integración social y el día a día de las hondarribitarras. Desde EAJPNV queremos comenzar nuestra intervención dejando algo muy claro. Para los yertzales la vivienda es una prioridad. Somos plenamente conscientes de la demanda y la vivienda que existe en el municipio. Es una prioridad que debemos abordarlo desde el realismo y el rigor, no del alarmismo y la demagogia. El alcalde nos habla continuamente de cientos y cientos de jóvenes que se van del municipio a otras localidades. ¿Lo hacen por voluntad propia, por motivos de trabajo, por la imposibilidad de acceder a una vivienda? Emergencia habitacional sí, pero demagogia no. El número total de viviendas contempladas en el nuevo Plan General de Ordenación Urbana de Abotxanik es prácticamente idéntico al que ya recogía el plan aprobado inicialmente en mayo del 23. Unas 1.500, de las cuales alrededor de 900 serán viviendas protegidas. ¿Dónde está entonces el giro de 180 grados que prometían? ¿Dónde está el nuevo modelo que decían que iban a implantar?
Han mantenido casi intactas las cifras, pero han perdido 2 años en críticas y descalificaciones estériles. Lo hemos dicho siempre, lo defenderemos cuando gobernábamos y lo seguiremos defendiendo hoy desde la oposición. Porque sí, en Hondarribia hay un problema real para acceder a una vivienda, sobre todo entre los más jóvenes. Lejos de oponernos al avance en materia de vivienda, el PNV hoy públicamente reitera su disposición a ir más allá. Estamos abiertos a discutir fórmulas innovadoras, a explorar desarrollos más ambiciosos. Si queréis mayor ambición en materia de vivienda, el PNV va a estar ahí. De hecho, EAJ, PNV y PSE acaban de registrar en el Parlamento Vasco una proposición de ley para facilitar la construcción de viviendas, desbloquear suelos y agilizar los trámites urbanísticos. Por lo tanto, el plan que hoy aprobáis provisionalmente queda cojo. Le falta al menos la misma ambición que la versión anterior del plan. Seguimos con el número de 1.500 viviendas y 900 viviendas protegidas. Un avance inseguro que puede provocar más retrasos. El Plan General de Ordenación Urbana impulsado por Abot Saniz se ha presentado públicamente como alternativa rupturista frente al plan aprobado inicialmente en 2023. Sin embargo, ese discurso choca frontalmente con los hechos. El documento que ahora se lleva a aprobación provisional es una continuidad directa del plan anterior, con modificaciones que el propio Gobierno califica de no sustanciales. Si las modificaciones planteadas por Abot Saniz no son sustanciales, ¿en qué ha cambiado realmente el modelo urbanístico que tanto criticaban? No lo dice el PNV, lo dicen vuestros propios informes. Decís públicamente una cosa y administrativamente hacéis lo contrario. El plan que hoy se trae a aprobación mantiene las bases del Plan General de Ordenación Urbana aprobado inicialmente en 2023. Eso que tanto criticabais y al que os opusisteis. Hoy, en cambio, lo presentáis como una base sólida para avanzar. En opinión del PNV, habéis introducido modificaciones relevantes. Eliminación de ámbito urbanizable, distribución de edificabilidades, traslados significativos de vivienda. Estas no son modificaciones menores, son decisiones estructurales que afectan directamente al modelo de ciudad, a su densidad, movilidad, equipamientos y acceso a la vivienda. Y si eso es así, estáis obligados a reiniciar el proceso, volver a tramitar la aprobación inicial, someterlo a información pública y ofrecer a los hondarribitarras un periodo de audiencia para que puedan trasladar sus alegaciones, quejas o sugerencias. Es que el PNV lo hubiera realizado. Esto, en nuestra opinión, genera una gran inseguridad jurídica. El contraste con la ciudadanía se retrasa a una fase posterior. Ahora avanzamos y luego ya se verá. ¿Qué pasará con las hipotéticas alegaciones o impugnaciones que pueden llegar? Y si perdemos la oportunidad histórica de desarrollar un campus tecnológico en Hondarribia por la falta de un avance seguro en la tramitación del plan general, y si la construcción de nuevas viviendas no se puede iniciar porque el plan quede anulado, ¿quién asumirá esta responsabilidad? 2. Sin diálogo, sin consenso, sin colaboración real. El segundo aspecto que queremos denunciar hoy es la falta total de voluntad de diálogo que ha demostrado este Gobierno municipal durante toda la tramitación. No habéis sido capaces de negociar absolutamente nada con la oposición, y no lo decimos solo nosotros. Las únicas reuniones que hemos tenido han sido para que dierais cuenta de lo que ya habíais decidido. Nunca se nos ha ofrecido un espacio para debatir, consensuar o aportar propuestas en serio. Eso es lo que pedíais cuando estabais en la oposición, cuando exigíais consenso, transparencia y responsabilidad compartida. Hoy queda claro. Cuando os ha tocado gobernar, no habéis estado a la altura de vuestras propias exigencias. ¿Por qué se firman primero con las promotoras antes que presentar el Plan General de Ordenación Urbana debidamente debatido y consultado? ¿Por qué ese interés de cerrar acuerdos con constructoras mientras se marginan las asociaciones vecinales, colectivos sociales y ciudadanía organizada? Habéis priorizado acuerdos con promotoras, inmobiliarias y constructoras, mientras habéis ninguneado a la participación del resto de grupos políticos e incluso a la ciudadanía. 3. Prometisteis una revolución. ¿Dónde ha quedado? Estáis utilizando la tramitación urbanística como un trámite administrativo más.
no como una oportunidad para repensar el futuro de Hondarribia junto a la ciudadanía. Es una muestra más de vuestra política escaparate, donde el relato no corresponde a las decisiones que tomáis. Hay enormes contradicciones entre lo que dijisteis que haríais y lo que habéis hecho. Esta es la contradicción que las propias alegaciones que hicisteis con Abotz Anitz habéis tenido que responder de forma negativa. Exigíais desde la oposición lo que era imposible de cumplir. Donde decía una cosa, ahora digo la contraria. Eso no es serio, no es serio. Criticabais el documento del Plan General aprobado en mayo de 2023 hasta la saciedad. Y hoy decís que tiene unas bases sólidas para avanzar. Nos habéis mareado quitando viviendas por un lado y poniendo viviendas en otro, para en definitiva terminar con las mismas cifras que el documento anterior. Viviendas que se construirán de una manera, eso es verdad, gracias a unos acuerdos urbanísticos que habéis firmado con las promotoras para que construyan vivienda pública, pero tendremos que ver si realmente se llegan a construir. Esperemos que sea así. Ahora bien, ¿qué hubiera pasado si el PNV hubiera firmado directamente convenios para el desarrollo de diferentes ámbitos urbanísticos con las constructoras? ¿Lo habéis pensado? Mendelu es el ejemplo más sangrante. Exigisteis también por escrito en alegaciones una ordenación pormenorizada del barrio. Hoy no solo no lo habéis hecho, sino habéis mantenido prácticamente el mismo aprobado en el 2023, ampliando la edificabilidad en Carmel-Darrak. Lo que era inaceptable entonces, ahora os vale. Otro ejemplo preocupante, la eliminación del parque de Navarri para ampliar el actual espacio comercial Eroski. ¿Dónde va a aparcar los vecinos y vecinas del casco histórico y Alameda? ¿Dónde están esos nuevos proyectos de aparcamiento que prometíais y exigíais desde la oposición? Porque a día de hoy no hay avanzado ni uno. En lugar de aportar soluciones, estáis agravando un problema. El Plan General de Ordenación Urbana no puede reducirse a un listado de parcelas y edificabilidades. Es una herramienta para diseñar la ciudad del futuro. En este sentido, EAJ-PNV echa en falta una visión integral que articule vivienda, actividad económica, movilidad sostenible, cultura, naturaleza y cohesión social. Desde EAJ-PNV vamos a votar en contra de este plan y queremos dejarlo claro por qué. No lo hacemos por blanquear. No vamos a caer en el no por el no. No lo hacemos por el electoralismo, ni porque no compartamos la necesidad urgente de construir vivienda de protección pública y social. Votamos en contra porque consideramos que el camino que habéis elegido es irresponsable, porque habéis optado por avanzar con un documento jurídicamente débil, con cambios sustanciales importantes y sin someterlo al debate público, porque habéis ignorado a la oposición y a los hondarribitarras, priorizando acuerdos privados con las constructoras, y porque habéis traído un plan incoherente con vuestro propio discurso, que agrava problemas actuales. Pese a las profundas discrepancias con el proceso liderado por Abotz Anitz, EAJ-PNV reitera su voluntad de construir, desde la responsabilidad institucional, un plan general de ordenación urbana mejor, más participativo y con visión de futuro. Pero hoy no podemos otra cosa más que votar en contra a esta manera de hacer política. Lamentamos que hayamos perdido una oportunidad para diseñar con ambición el futuro de Hondarribia. Mi esker. Eskerrik asko, Gonzalo. Abotz Anitzen txanda izango da orain. Aitzol, zure da hitza. Bai, arratsaldeon guztioi. Bueno, gauza asko esan dira egun hontan hemen, ni behintzat Abotz Anitzetik pausu bat haratago jutea gustatuko litzaidake. Lehenik eta behin, esan behar dugu, agintaldi hasieran, finkaturiko erronketan, hitza eman genuen hori betetzen ari garela, hau da, Hondarribiak dituen gaur egungo beharrak jasoko dituen plan orokor bat osatzen ari garela. Beti ere, gobernantza eredu ireki eta garden bat defendatuaz. Garbi utzi nahiko nuke ere, aurretik EAJak idatzitako apoan duela oinarria, baina bai helburu eta irizpide zein hasierako onarpean egin genituen botu partikularrak kontuan hartu ditukula azken proposamen honetan. Eta denbora kontuengatik ere baliatu genuela zuen planen oinarria eta ez zerotik hastea. Horri gehituta bihotza jarri diogu planari.
aldaketa txikiak eginaz, eta ahalik eta aurrerako jena eta etxebizitza publikoak maksimizatuko dituen plan bat osatu nahian. Oinarrian eta espirituan interes orokorrari erantzuna emango diona. Iraganean egiten ez zuena eta orain herritarren beharrak erdigunean jartzen dituena. Agotxanitzek aldarrikatu nahi duen hiri ereduaren ideia nagusiak gizarteratu nahiko genituzke. Hondarribian bizi nahi dugula ozen esan genezake. Herri trinko bat sortuaz. Ez dugu getorik nahi. Ez klase baxu eta klase altuetan banatzen diren auzo klasistarik ere. Hau da, herri kohesioa lehenetsiko duen hiri eredua indarrean jarri nahi dugu. Mistura eta herri nortasuna suspertuko duena. Tokian tokiko auzo aktibazioa bultzatzen ere saiatuko gara. Auzo bihotzak sortuaz, auzoei bizitza emango diena. Hortik haratago, etxe bizitza publikoen apustua garbia dugu ere. EAJaren ereduak ahanzturara eta etorkizun urrunera kondenatzen zituenak eta ahar eta garrantzitsuagoa. Etxe bizitza publiko horiek udaletik bertatik kudeatzearena. Etxe bizitza sailaren bitartez, Hondarribiarrak lehentasuna izango dutelarik etxe bizitzak eskuratzekoan. Arazo konplexu baten erabilera populista egiten ari garela diozue. Etxe bizitza larrialdi ari dagokionez. Gure ustez, etxe bizitza larrialdia errealitate bat da. Ez da EAJaren estrategia terraplanista bat, edo ez dakit nola ditu. Uste dut ez dela ikerketa edota txosten ekonomiko, sozial edota demografikorik behar ikusteko gaur daño iritsi den prezioen etengabeko igoerak, herritarrak Hondarribitik alde egin behar izatea, edota gaur egun saltzen diren etxe ugari espekulatzera bideratzen ari direla ikusteko. Bien bitartean, zuen alderdiak PSRekin batera Eusko Jaurlaritzan etxe bizitza larrialdian gaudela onartzen ari zarete. Eta hori konpontzeko lege proposamen bat erregistratu zute duela 2 aste. Eta dokumentu horretan, halaxe dio zioen proposamenetan. Argi ikusten da premiazkoa dela neurri integral eta estrukturalak hartzea egungo bizitegi larrialdiari buelta emateko. Bitartean, Hondarribiko EAJak etxe bizitza larrialdia dagoela ez dakit ukatu, baina gutxienez zalantzan jarriaz. Hori herri ikuspegiarekin jokatzea da. Ez propaganda lokalista egitea, esaten duzue. Propaganda lokalista alda prezioen etengabeko igoera, propaganda lokalista alda herritarrak Hondarribitik joan behar izate hori. Sinesgaitza da zuen jarrera, benetan, esate dizuet. Interes orokorraren aurka, etekin politikoa eta udal gobernuaren igadura bilatzea helburu besterik ez duen estrategia anker batena. Transferentzia mekanismoi dagokionez, orain arte, konstruktoren egunerokotasuna, konpentsazioa eskudirutan jasotzea zen udal honena. Etxe bizitza publikoak, esan dugun bezala, etorkizunera kondenatuz. Eta gaur egungo jarrera, aldatu da, ladrilloan jasotzea delako. Hau da, promotorek alokairu sozialerako etxe bizitzak entregatuko dizkiotelarik udalari. Parte hartze faseari dagokionez, uste dut estitxu bila nahiko eta deixente aipatu duela, eta berak botatako zerrenda luze horrekin nahiko anulatuta geratzen dela jeltzalek saldu edo salatu duten herritarren parte hartzea baztertu dugularen argudioa. Uste dut errealitate paralelo batean ez dakit bizizarreta edo behintzat bi errealitate antzematen ditugu. Montañenea eta Madenako kuboko hitzarmenei dagokionez. Etxe bizitza publikoa maksimizatzea lortu dugu. Gogoratu, iraganean, EAJarekin, 0 etxe bizitza publiko eta 100% pribatua zijoan tokian, orain, 2 hitzarmenak batuta, 55 eta 60 etxe bizitza publiko artean eskuratuko ditugula. Eta lehentasuna, lehen esan bezala, Hondarribiarrak izango dutela udaleko etxe bizitza sailaren bitartez. Fokua non jarri hor dago gakoa. Zer eraiki lehen? Modelo PNV, Basakoko 200 luxuzko etxe bizitza baino gehiago. Gaur egun dagoen gobernuak, Montañenea, Kubo eta Etxanikeneako 300 etxe bizitza publiko. Eta aipatu dut, EAJ PNV-ren proiektu kutxuna, Basako. Halaxe jasotzen zuen PNV-ek egindako aurreko planean bertako promozioa. Gazteleraz esango dut entzule orok ulertezan. Viviendas de alto standing
destinadas a segunda residencia. 200 luxuzko etxe bizitza, baino gehiago. Horrela jarri nahi zuen EAJ-PNVek Hondarribiarren interesak lehen mailan? Kanpoko etxe bizitzak eraikiz? Gu behintzat argi izan dugu Basakotik etxe bizitzak ezabatzerako garaian. Batetik, kalitate handiko eta bigarren etxe bizitzen eskaera erantzutera zijoan hori ez datorrelako bat gure hiri ereduarekin. Hondarribian bizina izatea, baina Hondarribiarrek lehen estuko dituen eredua da gurea. Bigarrenik, mendiaren txikitzea ekarriko zuen Basakok bertan dagoen penditza handiaren ondorio. Hortik eratorritako datua, 1996ko arau subsidiarioetan jada aurre ikusten zen Basako urbanizagarri bezala, eta ia 30 urtetan promozioa garatuko zuken plan partziala onartu ez izanak, agerian uzten du ere lurraldearen konplexutasuna, ezta? Eta azkenik, pasaden urteko martxoan 10 lurrak hitz egin zuela. Bertan egondako lurjauziak proiektuaren bideragarritasun eza epaitu baitzuen. Eta bueno, bonus klip gixan ere. Basakoren atzean dauden interes mamitsu eta milioneariok ere aipatu beharko genituzke. Operazio eragiketa horretan 100 milioi eurotik gorako euro kopurua baitzegoen denaren atzean. Bestetik, apoaren segurtasun juridikorik eza. Jarri da maigainean aste honetan, txosten tekniko independenteak aurkeztea eskatu du EAJak, eta, bueno, esan behar dugu hemen, funtzionario publiko batzuk baino independienteago, zein dagoen, ez? Lana errekonozitu ordez, arduragabekeria eta errespetu falta dela deritzogu, bai funtzionario hauen jardunarekiko, baita udaletxeari ere, eta benetan deritzot, EAJak uste baldin badu legez kanpoko zerbait dagoela edo egin dela, auzitegitara jo dezala. Eta benetan oso larria da akusazio hau, eta nire ustez derrefilon eskapatu zaizue. Azalpenarekin amaitzeko, gero bueltan egingo du, baina behintzat azalpenak bukatzerakoan, behin plana behin betikoz onartzean, 2026 uda edo behintzat 2026 amaierako, 300 etxe bizitza publiko eraikitzen hasi daitezke, abotsanitz parte den udal gobernuari esker. EAJ-PNVren planteamenduarekin gertatuko ez zena. Eta beste datu esanguratsu bat. Jeltzaleak gobernuan egon diren azken 2 agintaldietan, azken 8 urtetan, 15-tik 23-rako denbora tartean, 131 etxe bizitza publiko eraiki edota eraiki fasean utzi dituzue. Kandido Saseta, Tximista eta presa bateko promozioak. Agintaldia bukatzerako ez banagoker, 300 etxe bizitza publiko utziko ditugu behintzat eraikitze fasean, edo akaso sorte pixkat izan da, eraikitze fase horiek ja eraikitzen hasita. Hortxe dago datua. Eskerrik asko. Eskerrik asko Aitzol. Hirigintza planaren aurkezpena egin eta udal talde bakoitzaren balorazioaren ostean, erreplika baterako tartea izango genuela adostu genuen, eta berriro ere talde txikienetik handienerako urrenkera horretan. Hasiko zara, EH Bildu hasiko da. Arratsalde honen berriro ere, bigarren buelta honetan motzagoa izango naiz. Azken finean, apoak herri eredua definitzen du. Eta argi dagoena da gaur onartuko dugun honek beste hondarbi bat diseinatzeko balio digula. Eta hori egiteko legea besterik ez dugu aplikatu. Legeak ahalbideratzen dizkigun nahiak asetzeko dauden tresnak jarri ditugu martxan. Baina lege aplikatu dugu ezkerreko begirada batekin. Eta hemen gabiltzala ez, berriz aldaketa ez aldaketa, zerrendatuko ditut, plan honen baitan gauzatuko diren aldaketa horiek. Lehen hasieran esan dudan bezala, aldaketa bakoitza, hitz bakoitza garrantzitsua izan delako herri honi beste norabide bat emateko. Hondarbilan beste eredu bat edukitzeko. Lehenengoa da, luxuzko auzoak desagertu dire. Beste bat, zuzkiduretan mistura aplikatuko da. Herritarrak nahastu egingo gara, segregazioarekin bukatuko da.
Etxe bizitza publikoak eta pribatuak aldi berean eraiki eta entregatzeko baldintza aplikatuko da. Beraz, paperean jasotzen dena egiteko aukera izango da. Horregatik, ez da kontua zenbat etxe bizitza, 1.500 zu, ni 1.500, ez baizik nola egiten dugun gauzak paperean jasota dagoen hori egiteko. Eta ez lehen bezala etxe bizitza pribatuak egiten zirela, paperean jasota zegoen eta egiten ziren, eta gerokoak. Udalak gainera promotoren eskutik egiten ez zituzten etxe bizitza publiko hoien truke, ahal izan den kasuetan, Montañenea eta Kubo Madalenaren kasuan, eraikitako etxe bizitza publikoak jasotzea posible dela ikusi dugu. Eta ondorioz, udalak lehenengo aldiz etxe bizitza publikoen parke bat izango du. Baita ere, eta berriro esaten den, legea aplikatuz, baina legearen bidea zabala da, aukeratzen duzu eskubia, o aukeratzen duzu ezkerra. Eta hemen aukeratu da ezkerra, eta orduan badibidez, jarduketen gaineko 115% eskubidea promotorei exigitu zaie. Orain artean berriz ere dirua. Gero esango dugu Hondarbila besteak herriak arro daudela daukagulako altxortegi aberats bat, baina altxortegi aberatsa daukagu ez delako herrian inbertitu. Eta orduan orain zer erabakitzen da, promotorek eman beharreko hori udal ekipamenduak sortzeko izatea. Eguneko zentro izan, ludoteka bat, agur zibiletako txokoa, bazberria, erabaki beharko dugu, ze zoritxarrez behar asko ditugu pilatuta. Eta argi dago ekipamenduak jasotzea, dirua jaso eta gero, egun batean, agian, akaso, egitea baino praktikoago, eraginkorragoa eta efizienteagoa badela. Eta baita ere beste aldaketa bat jasotzen duguna, udalak dirua jaso beharrean ez bakarrik etxe bizitza jasotzea baizik eta herria egiteko erabiltzea. Plaza batetaz hitz egiten ari gara Kubo Madalena eta Labreder zuzkidura horretan, igogailu batetaz, bidegorria eraikitzeaz. Honetan ere jasotzen dugu etxe bizitza turistikoi jarriko diegun araudia, jarriko diegun muga, eta argita garbi bat lehen estitxuk aipatu duna, egurrezkoa diren eraikinetan ezingo da etxe bizitza turistikorik egin. Zehatzago nahi baldin badugu, Aldezarreko eta sari gara, Oportuko auzoko eta sari gara, azken finean olako terminoek ja mugatzen dute pila bat non eraiki halko diran eta non ez, badarkatu ireki olako jarduketak. Baita ere, jaso duguna da, Zubietako aktibitate ekonomikoa lehenengo sektorean zentratzea. Arriskuan jartzen dugula, inondik inora, eman diogu edukia, eman diogu gorputza, eman diogu norabide bat, ze, nahi dut esan, ni lanean hasi banintzenean, eta hemen ginenean hitz egiten zen Zubieta horretaz. Orain, Zubieta jakiten gainera berdegune garrantzitsu batean dagola, lehenengo sektorearekin oinarrituta, berri diot, aldaketa sustantziala ez, baina aldaketa izugarria da herri ereduan eman nahi diogun norabide horrekin. Zaldunbordan egingo dena merkatariekin adostuta. Memoria egiten baldin badugu, azkenekoan esango nuke itzaudegola adostuta. Eta udalak erabakitzea han zer egingo den, eta ez bestelako bulego ezezagun batzuetan. Etxe bizitza saia sortzea ekarriko du, giltzarri izango da plan hau. Eta behin eta berriz aipatzen ari garena. Gazteak herrian geratzeko eta Hondarribila gaztetzeko balioko dulako. Ez dugu nahi dalto estandin eta bigarren etxe bizitza nahi dugu, herritarrak bertan bizitzea, herri nortasuna nahi dugulako. Guzti hauek aldaketak dira. Politika egiteko moduan aldaketa da. Eta guzti hori egin dugu juridikoki ulertzen den aldaketa sustantzial kontzeptuaren marra gorrila pasagabe. Zergatik, legealdi honetan herriak behar duen hiri antolamenduaren tresna indarrean izateko. Lanketa honen interesdunak herritarrak izan direlako, eta ez bestelako interes batzuk. Eta helburua iparrorratza hori argi izan da,
Nola egin dugu? Gobernantza ireki horretan, kolaboratzaile horretan, herritarrekin, auzo elkartekin, apoa ulertzeko gai den pertsona horerekin kontrastatu da eta konpartitu da. Beraz, politika egiteko beste eredu baten emaitza da gaur ekartzen dugun hiri antolamenduko plan orokorra. Herria egiteko beste eredu bat. Eta EH Bilduk horrela egiten du lana. Horregatik, gobernatzen dugu Gipuzkoako 50 herritan baina goiago eta gara Gipuzkoako lehen indarra. Hondarribian bizi ahal eta nahi izateko jarraituko dugu lanean. Eskerrik asko. Eskerrik asko Garoa, Alderdi Sozialistaren izenean, Josu, zurea da hitza. Bueno, yo la verdad es que al no ver, tampoco tenía mucho... A ver, no veo el tema del debate, me hubiera gustado que hubiera sido al revés, igual, de mayor a menor, pero bueno, así como hemos hecho al revés, sobre todo para contestar. Horrela adostu genuen atzo bozeramaile batzordean eta etzen horrelako proposamenek mai gainean izan, baizik adostasuna geneukan, orain posibilidad planteatu nahi dena, baina... A lo largo del debate igual haya otro tipo de intervenciones. De momento, a ver, yo simplemente decir que, bueno, que la posición que... A ver, Estichu, tú hablabas de que en su momento todos los partidos, cuando los de la oposición sobre todo, hicimos el voto particular. También hicimos todo el voto particular. Y nosotros, cuando, después de las elecciones, visto un poco lo que había, lo primero que hicimos fue presentar una enmienda a la totalidad. ¿Por qué? Porque era una enmienda a la totalidad porque nos parecía que después de todo el debate que habíamos tenido de que el plan no era eficiente, que había modificaciones importantes, que había que darle vuelta a todo, pues de alguna forma había que dar la vuelta a todo. Y eso suponía que de alguna forma reconstruir o redistribuir o, no sé, de alguna forma recomponer un poco todo el plan general. Era lo que yo entendíamos. Entonces, nosotros presentamos la enmienda de totalidad. Se me dijo que no, y entonces presentamos las enmiendas a lo que es a las parciales, que es un poco lo que he respondido. En todo caso, yo pienso que, bueno, pues hay quien de alguna forma dice que no hay inseguridad jurídica, sí que puede haber, sí hay modificaciones, por mucho que se diga, hay modificaciones importantes. Que eso, al final, ¿quién es el que dictamina? Es el juzgado, el que al final, aparte de los informes de los secretarios que pueda haber de sentencias, al final, a ver, todos los planes son recurridos y luego ya lo veremos, es decir, que no es un tema que se cierra aquí. Ese es el tema, ¿no? En cualquier caso, no sé, yo creo que esa es la posición nuestra en principio. Bueno, ya también veíamos que por parte del equipo de gobierno la cuestión estaba en que iba a seguir adelante, pues presentamos enmiendas a la parcialidad. 10 presentamos, las cuales, algunas de ellas han sido aceptadas, muchas han sido aceptadas. Y en el fondo, también la filosofía. Yo creo que el fondo de la filosofía, pero no es de este plan general. En el 2007, ya, en el plan anterior, ya nosotros ya decíamos que había cuestiones que había que replantearse, el tema de la división de viviendas, el tema de Basaco, el tema de vivienda pública, etcétera, etcétera. No es un tema de ahora, sino ya es un tema viejo por parte del Partido Socialista. Y nosotros lo que hacemos es, de alguna forma, reescribir lo que ya habíamos escrito, porque entendíamos que el eje fundamental de la vivienda pública para Hondarribia y, sobre todo, para las nuevas generaciones y, sobre todo, pues para que la gente joven e incluso la gente mayor, porque aquí el problema que tenemos es que con una persona que tiene un alquiler de 5 años, cuando se acabe el alquiler, incluso personas jubiladas se encuentran con el problema. Eso es verdad. Eso no solamente la gente joven, sino la gente mayor. Entonces, yo creo que el tema está más un poco iba por ahí. Yo más no tengo que decir. Yo creo que aquí cada uno estamos en nuestro discurso. Bueno, estamos ahí. Vamos a ver, tenemos un año largo y vamos a ver qué da de sí. Pero, en fin, de momento no tengo más que decir, porque tampoco he visto en lo que es el debate del resto de la gente ninguna contradicción con lo que habíamos planteado, más allá de, bueno, del punto y el fervor que pone cada uno sobre el tema de lo que es el, bueno, pues hemos hecho lo otro, vale, pero hay cuestiones que yo creo que son elementales. El tema de Zaldunborda hay una interpretación, vale, pues pero hay otras interpretaciones, porque tú puedes interpretar una cosa, pero el que tiene el dueño del terreno, que de alguna forma está ahí, pues hombre, también tiene que decir, oye, tú me estás limitando el tema comercial. A ver, igual resulta que, en fin, yo cuando tenía el plan anterior no era ese, y sin embargo yo tengo que defender esa posición. No me has dado la posibilidad de poder defenderme en el plan inicial. Hay cuestiones que están ahí, por lo tanto, no tengo más que decir, de momento. Oso ondo, eskerrik asko Josu, EAJaren izenean, Gonzalo, Bai, mi esker.
Bueno, bari dudi zuen interbentzio bakarrikan guri erantzutea izan da, o nahi bauzu erantzutea, itzol, nahi bauzu denak erantzutea, pixkanaka, baina bueno. Guk ere badakagu Hondarribia bizitzeko eredua, eta Hondarribiko bizitzeko ikusita plan honetan zein den, argi dago bakarrikan pentsatu zutela etxe bizitzak, gora eta bera. Oso bihotza bat ezin da plan generalian sartu, argi dago, aldu zute orain hasi eta egin. Hori ez da gai bat sartzeko plan orokor batean. Baina nahiko nuke hasi batez penaz hartu dugula, batez ere zuen politikak eta zuen azkenako esprin hau izan dela bakarrikan Txanikenea, Kubo la Madalena eta Montaineneako konbenioak sinatzeko. Nik ezaket ze interes iskutuak, zuek askotan salatzen zenuten beti interes iskutuak, nik hortan sartuko. Baina Hondarribian bizitzeko ez da bakarrikan lo egin. Aktibitate ekonomikoak ere inbarrie bultzatu. Horrak hau gaintxu izketako lau eremuak. Bat egiten da egonkortu eta gero dazkagu beste 3 aurrera emateko. Hor daude 800 lanpostu jarritak plan generalian aldirela sortu. Zergatikan mugatu ditugu plan partzialekin. 2023ko maiatzan hemen onartu zen hasierako onarpen horretan argi jartzen zuen komertzio legea bete behar zula. Juten zate oraingoan 2017koara. 2017 zegoen beste lege bat, eta 23an zegoen beste lege bat. Eta hori inbar dugu bultzatu. Alda jarri kotxeak, aldire jarri altzariak, aldire jarri kontzerbak, o aldire berziklatzeko gune bat jarri. Berdin zait, main inbar da gauzatu. Eta horretarako inbar digu jarri bidea. Ez Hondarribiko udalak bideratzea plan partziala. Zen zuen justifikazioan Txanikenean adibidez jartzen zenuten udalak izango zula arazoak hori bideratzeko. Eta hori txostenetan jartzen du. Ere pena sartu dugu ez Txanikenean gauzatzea eta zentratzea indu zuten moduan ez Karmeldarretan egitea. Karmeldarretan inbar zen gauzatu zegona. Eta modu xeatuan jarri, bai Mendelu eta bai Karmeldarrak. Eta aldi berean ingo genuke gauzatu eta bidea eman Zubietako parkeri. Nahi dugu Hondarribi bat bizitzeko. Eta bizi ez da bakarrikan lo egin. Da bizi eta lana eta gozatu. Eta horretarako ona zen aukera hau, 2 urtek hauek, ez daki zertan ibili izaten, beste bulego batzutan, Donostiko infernuko hortan, ez daki non, baina argi dago Karmeldarrekin barzela bideratu. Eta Txanikenea egin den moduan, algenun Karmeldarretan egin. Eta plan xeatua sartu Mendelu. Bai Mendeluko bizilagunak zen zangute, berriz eremu beren gaude. Hasi ginen, anteproiektos, ámbitos urbanos, azkenako, maiatzako azkenako Mendeluko maian, hemen izketan. Nola algenun gauzatura. Eta plan xeatua sartu behar zela, eta zin genula, eta zakizea eta zuek erreke bai. Zin duzute, konsolidatu jozu langile, eta orain, mugondo, dagola, oso gaizki, eta planetazekin, eta hor dauden eraikin xulta hortaietan, zer imar dugu. Planxeatu hori itxoin, opengelako bide laguntzak eta laguntzak jasotzeko, eo bakarrikan josu langile halko du. Zergatikan zentratu gera Txanikenean. Noski dela garrantzitsua, hanbeste eraikin publikoak egitea, etxe bizitza publikoak barkatu. Noski dela, eta dena nahi ditugu etxe bizitza publikoak. Ematen du bakarrikan EAJ ez dula nahi. Hori gezurra da. Baina gezurra utza. Zuen propaganda utza da. Azkenek urteetan hemen egin diren etxe bizitza pilo bat, eta gure hemen gaudenak eta hemen kanpoan aitzen aituenak, badakite ze etxe bizitza publikokin diren. Planik gabe gelitu ginen. Zuen politika zein da. Eraikitzeko lur publiko batean, etxeak egiteko eremu batean ez egin eta eroskiri eman bere merkatal zentroa handitzeko. Hori alda zuen politika. Nahi zute hola egitea, aritzia. Hori da gauzatu behar dena, plan generalian ez? Hola jartzen du, eigor ez hartu horri duraz. Hori jartzen du plan generalian. Eta hala da, ampliación del centro comercial existente hacia el parking. Hori jartzen du. Irakurri eta hori jartzen du. Gero jarraitzen baldin bego aurrera eta aurrera eta aurrera, gauzak daude moduan. Eta nahiko nuke argi utzi. Lurzoru legean, 80. artikuluan, punto 7an jartzen du, transferentziak onartzen baldin badutu kopuk,
inbarko dire momentu berean edo lehenago horiek. Eta hori jartzen du legean. Osea, transferentziz egiten ziren horiek ezien gauzatuko ondoren eta altxorkeria jungo ziren. Inbarko ziren gauzatu modu berean edo lehenago, etxe bizitza pribatu baino lehen. Eta hori legean jartzen du baitare. Osea, hartzen ditugun nahi ditugun gauzak legetikan eta beste batzuk egiten ditugu ukatu. Eta hori da beti hola. Eta honek zer nahi nuen esan? Gu, lehengo boska kontrakoa ez dela izan zergatia. Dokumentuaren kontenidua ez da zergatia. Izan da nola egin duzuten. Ari gera arriskuan jartzen dokumentu potol hori guantxe bertan aurrera ematean. Ingo genuke segurtasunez, hasierako onarpenara jun berriro, jendeentzako bere epea eta erantzun, eta gero onarpen, behin betiko onarpena jun. Baina guantxe bertan, ateak irekila daude alegaziotako. Ojala ez egotia, baina ateak irekila daude. Ni esker. Eskerrik asko. Agotxa nitzen izenean Aitzol, zure da hitza. Bueno, hasiko naiz atzetik aurrera, aipatu duzunarekin Gonzalo, da, iti zaigu horren kontra esankorra azkeneko hilabetetan entzun dugu, duela 4 hilabete arte oso mantxo gindoa zela, hasi ja gobernatzen hasi ez, eta orain batean esprinean, kriston eskartasunakin, korrika eta presak egin dugula, orain batean interes izkutuak agertu dire hortikan, interes izkutuak ez, interesako dauzkagu, eta da, etxe bizitza larrialdeari konponbide bat ematea. Orain, azkeneko hamarkadetan sortu den arazoari konponbide bat ematea, eta izan behar duela, ja, esaten dugun bezala, alik eta azkarren, eta alik eta gehienak ikusten. Ez dauka beste bueltarik interes izkutua edo bilatu nahi diogun horri. Gero beste gauza batera aipatu duzuna, eta nuke utzi nahi aipatu gabe, planaren arriskuan egon daitekela, segurtasun juridiko falta eta bar, eta aipatu duzu momentu batean plana anulatzen bada erantzukizuna. Igual empirikoak izan da, 2008 batean plana anulatu zenean, eta uste dut zu dal gobernuan orduan zinenean, 4 urte pasadien honetan, oraindik erantzukizun horiek, hoien zai gabiltzala. Orduan pixkat lehenengo etxekoa begiratu, eta gero bestei eskatu, edo behintzat mai gainean jartzeko beharra bai ikusten dut zentzu horretan. Eta gero bestetik, gustatuko litzaiake azpimarratzea pixkat, egiten da, aipatu du aurretik, oinarria EAJak egindako behintzat hasierako dokumentu hori oinarrian EAJak egin da, orain kontra ematearena, ez dakit, horre zer da kontra zaudetena zehazki, ez dakit, etxebizitza publiko askartu, maksimizatu, basako izan daiteke planetik ateratzeagatik hori da balantza dekantatzen duen hori da aldaketa nabarmena, aldaketa sustantziala, ez dakit, egia da ere, gero momentu batzutan aipatzen zutela, aldaketa sustantzialak badaudela, eta gero beste batzutan ia aldaketarik ez dagoela, orduan ere, pixkat kontrasarkorra deritzogu ere. Bestetik, kontratazioak edo adjudikaziones adedo edo egiten direla, ez da lehengo aldia bai prentxan, azkeneko batzordean ere jorragai izan genuen, ez dakit, igual zuen lege proiektuaren 27,3 artikuloa irakurtzeak, igual argi printza batzuk eman diezaguke zentzu horretan, emate dut gero, populismoa eta kanpora begirari gera pixkat kakamugitzen, baina igual lehenengo ere ezagutza horiek asimilatu berritugu eta benetan lege oinarrian eta bai sektore publikoko legeak eta lurzoru legeak albilitatzen badute hori, igual pixkat hitzak neurtu barritugu ez. Eta nik uste dut gaurko adibidearekin eta azken asteetako bai hitzarmenekin eta sinaturako eta eman diren konstruktorekin negoziaketa horietan ere, duela 2 urte, hauteskunde kanpainan zuek behintzat ala zenioten, que para la construcción de vivienda pública primero había que hacer vivienda privada, uste dut, nik uste dut azkeneko adibidekin, falazia hori behintzat desemaskaratu ageratu dela, eta horrek adierazten zuena zen, pixkat EAJaren eredu privatiboa eta beratxen aldeko apustori, edo behintzat hori da izan da egin dezakedan irakurketa. Eta bai amaitzeko gustatuko litzaidake ekarpena bi aldetik jutea, batetik zuen adierazpenetan, esate zutela ez duzutela prozesua blokeatzen, baizik eta proposatzen dugu,
ambizio eta hitz egiten duzute ere, orduan nik galdetzen dion nire buruari, zer da proposatzen ari zaretena? Nun dago zuen ambizioa? Basakon dago zuen ambizioa? Nun daude zuen botu partikularrak? Nun daude zuen alegazioak? Nun daude zuen proposamenak? Nik oraindik ez dakit, ez ditut ikusi. Kontrako bozka ikusten dut, baina horrekin ere, lan egitea ere, zilegi edo igual beharrezkoa izan daiteke. Eta azken gauza bat ere, Gonzalo aipatu zuna, bai, guk egin izan bagenu eta bar, azkeneko urtean adibide garbia toki du, presa bat, zuek egindako hitzarmena, zuek sortutako proiektua, aurreko urtean, eta gogoratu behar dugu ere, proiektu horretan ere, naiz eta guri ezigun ase betetzen, etxebizitza publikoak galdu ziren, horren aldeko bozka eman genuela. Zegu pentsatzen dugu, etxebizitza publikoaren aurka ez lukela inork egon behar. Eta aurreko urtean, presa baten inguruan fokua sortu zen momentu horretan, guk udal gobernutikan egin genezake, bueno, hau ez da guri arazoa, EAJak sorturiko proiektu bat, ezin genezake deus egin, baina ez, proiektua babestu, udal teknikariak babestu, eta etxebizitza publikoak babesteko autua egin zen hemendik. Orduan, pixkat, ez, guk egin izan bagenu zein genuke, bira, igual presa batean badaukagu adibide hori, ez? Da nik uste dut, pixkat labur bilduta, ez dakit pixkat estrategia, komunikatibo, populismoa, eta horrelako hitzetatik aldenduaz, oposizioak batzutan exigitzen du komunikazio maila edo estrategia jakin bat, baina oposizioak ere dakar intrinsekoki ere lan egiteko, proposamenak egiteko eta gauzak mahai gainean jartzeko zerbait. Edo behintzat guk oposizioan ginenean hala ikusten genuen. Eskerrik asko. Eskerrik asko Aitzol. Debate interesgarria izan da, udal talde guztiena, ez dakit ez ditzu borobiltzeko zerbait aipamenik egin nahi badezu, zurea da hitza. Eskerrik asko Igor. Bueno, ze interesgarria, ez? Azkeneko plenoak izaten ari dira zoragarriak, nik uste dut loratzen ari garela, ez? Dara matzagu 2 urte lan eta lan, batzuk ikusten ez duten arren, baina lan eta horren gaude loraldi horretan. Bueno, hau esan da, Josu, bai, noski, zerotik astea izango litzateke, segurazki EH Bilduri eta Otxanitzi gustatuko litzaiokena, baina zuri gustatzen zaizu pragmatiko hitza erabiltzea, nik ardura erabiliko dut. Eta gauza izan da, herritarrei entzun eta gero, eta alegazioak irakurri eta gero, ikusi genula benetan, emergentzia habitazional batean gaudela, eta ezin genula beste 5 urte atzera egin. Orduan, noski, prozesu honetan apo batzuk tragatu ditugu, eta hori hasieratik esan dugu ere bai. Hala eta guztiz ere, hasieran aipatu dudan bezala, boto partikularrak egin genituen, ez bat, 2, zuek ere bai, EH Bilduk ere bai, eta orduan esaten genuena eta gaur egin dugunaren artean trazabilidadea egitea erretxa da. Dokumentu hartu eta orain egin duguna ikustea da. Non dago guk esaten genuena eta egin dugunaren artean aldaketa nabariena Mendelu auzoan dago. Hori egiari zor horrela da. Egia da, eskatzen genuela xehatzea. Baina ze gertatu zaigu? Gertatu zaigu azterketa hidrauliko bat eskatu dugula. Gertatu zaigu datuak oso larriak direla, gertatu zaigu bizilagunekin hitz egin dugula asko, eta gertatu zaigu uste genuela auzoak sentimendu bat edo asmo bat zuela, eta benetan hasten zarenean hitz egiten beste bat dela. Orduan, ez gara geldirik egon. Zer egin dugu? Opengela bat jartzeko eraikin bat erosi dugu, eta kontratazioa martxan dago bukatzear, segurazki. Orduan, ez da itxoingo dugula ez daki zertara ez. Opengela horrek baliatuko digu, plan berezia modu zuzenean idaztera auzokideekin batera. Nik uste dut hori baino transparentzia eta parte hartze prozesu zintzoagoa ez dagoela. Baina, bai esan nahiko nizuke, asko gustatu zaidala zure interbentzioa, zure hiri eredua modu txukunean adierazi duzu, eta esperantza gordetzen dut, behin betiko onarpenean agian aldeko bozka jasoko dugula zure aldetik. Venga, no te hagas el remolón.
Gero, esan nahiko nuke ere bai, eta egia da pixkate Aitzolek aurreratu duela, galdetu zaigula, ea nork hartuko duen ardura, plan honek epaitegitan olako baliogabetasun bat edo jasaten badu. Eta eske galdera hori da, ez? Nun dago 2017ko plana erortzearen ardura? Nun dago kontratazioaren balioaren doblea ordainduta gero ardura guzti horiek? Oraindik zai gaude. Jarraitzeko, eske gauza asko komentatu nahiko nituzke, saiatuko naiz motza itzaten. Bai. Gero, galdetu zaigu ere bai, ea zergatikan hitzarmenak eraikuntza enpresekin. Bueno, hitzarmenak aurrekoan ustut nahiko garbi azaldu genuela, aurreko plenoan, ez genitula guk asmatu, hor zeuden, aurretik ere bai, edukia aldatu dela, eta batez ere aldatu dena izan da konstruktorei eskatzen zaiela legeak eskatzen duen karga baino gehiago. Eske gehiago estutu ditugu. Eta Hondarribiko herriak legez jaso beharko lukeena baino gehiago jasoko du. Eta hori horrela izan da, juridikoki adierazi zitzaigun, planak berak jaso behar zuela ja xeatuta akordio horretan zetorrena. Horregatik sinatu dira behin-behineko onarpena egin baino lehen, baino hau ondo zenekin batzordean modu zabalean azaldu zitzaizulako udal arkitektu Andreak zenbakiak pustutzen zituela esan zenuenean. Bueno, zer gehiago? Hemendikan aurrera esango nuke dena izan dela pixka bat, baina pero no te mojes, ez? Hau da, hori, bapatean presaka nabil, baina gobernua hartu eta 6 hilabetetara esaten zenidaten que estaba dilatando. Eta nik esaten, pues sí, estoy dilatando. Orduan, orain presaka nabil. Gero esaten dezute aldaketa ez dugula zer aldatu, zuen plana berdina dela, baina gero aldi berean esaten didazue, baietz, aldaketa sustantzialak nabarmenak sartu ditugula, eta horrek arazo juridikoak sortuko ditula. Orduan eske zerta enke quedamos? Aldatu dugu edo ez dugu aldatu? Presakagoaz edo polikigoaz? Nik badakit denboraren kontzepzioa abstraktoa dela, eta batzutan zaila dela, baina, eta pena sartu duzutela, ez dakit zenbat gauza, nik ere pena sartu dut gauza bat. Zoek oso ondo adierazi duen bezala bere hiri eredua zein den, gaur egun oraindik ez daukat argi PNV-ren hiri eredua zein den. Esaten diguzue, aurkeztu dugun dokumentu hau, ez dala ambiziosoa. Orduan, nik galdetzen diot nire buruari. Ez da ambiziosoa aurrekoa ambiziosoagoa zelako? Beraz, Aitzolek bota duen bezala basako egitea, kanpotarrentzat, lehenen etxe bizitza pribatuak egitea gero publikoak egiteko hori ambiziosoagoa da. Edo zuena etzen ambiziosoa eta orain honek ere ez dizue asetzen. Galdera hori, duda hori gelditzen zait. Bukatzeko oso ondo azaldu duzu, legeak nola esaten duen, babestutako etxe bizitzak entregatu behar direla, pribatuak baino lehen edo aldi berean. Nik bakarrik gogoratu nahi dut, plan orokorrak baduela txostentxo bat, izena horren ez zait etorriko, baina da halako balorazio bat aurreko planetatik gelditzen diren datu pendiente edo, ez? Pendiente egiteko daudenak, hor 300 etxe bizitza babestu daude pendiente egiteko aurreko jarduketetatik. Orduan, herritarren beldurra nonbait fundamentatuta dago. Eta besterik gabe esan, pozik gaudela egindako lanarekin. Uste dugu benetan sinistuta gaude herriarentzat ona dela. Eta arantzatxo bat gelditu zait lehengo hitzartzean, ez dut pertsona bat zuzenean eskertu. Olatz, mila esker egindako lanagatik. Baina ez dut eskertu egun hauetan oso mezu itxusia zabaldu delako eta beldurra neukelako jendeak edo oposizioak zer esango zuen, baino mila esker egindako lanagatik. Eskerrik asko. Gonzalo, adostuta zeuden bi txanda eman... Por alusiones. Ez dagoen alusioak egin ez diren galderei
uste dut, 25 minutuko txanda bat eta 10 minutuko beste txanda batekin hitzartze nahikoa eskaini dela, horrela adostu genuen atzo, 2 txanda izango zirela, bata posizioa aurkeztekoa, bigarrena erreplika bat, eta uste dut nahikoa jardun garela gaiataz. Ni ustez. Igor, vamos a ver, pero por la alusión. Idazkari jaunari esango diot, ea nahikoa jardun garen edo araudiak nola jasotzen. Ados nik esango dut ordan. Venga, nahi baduzu hitzartzea 2 minutukoa edo motz-motz, mesedez. Motz-motzian. Argi gelditzeko, bai aitzol eta estitxu, eta kontran bozkatu dugu ez edukiarengatik, ez zer daukan dokumentua, nola eraman den prozesua eta nola gauzatuko den prozesu hau. Argi geratu dezan, izan diazute bai bat eta bai bestia. Emergentzia habitazionala bai noski, baino ez ondarien bakarrik, dago leku guztitan, horretarako zuk aipatuzun lege hori junda aurrera, hori argi dago, eta beste gai bat, hasi lanean guain hasi zate horrekin atzea eta aurrera, nola inbar ditugu ekarpenak, nola jarriko dugu proposamenak gu jarri genulako plan generalian mai gainean. Orain tokatzen zaigu hori egitea, baino, zoritxarrez, epe publiko hori gauzatzea den hasierako onarpena egingo bazen, jarriko nituen gauzak, eta guain ez dugu aukera hori izango. Mila esker. Bueno, nik gogoratu nahi dut bozketara pasa aurretik, dokumentua beraren garrantzia, herriarentzat, Hondarribiarentzat, uste dut hemen udal honetan ordezkari naizen ezkeroztik, beti aipatu izan dudala oso garrantzizkoa den dokumentu batetaz ari garela. Ziurrenik hau da, udal batek beraren konpetentzietan lantzen duen dokumenturik garrantzitsuena. Izan ere, hirigintza eta herri osoaren hirigintza ikuspegia abordatzen duen dokumentu honek 15 urtetarako iraupena izango duen eta gauzatze maila bat jasotzen duena da. Beraz, herri interes oinarrizkoari erantzuten diona da eta oso epe luzerakoa da. Hemen aipatu diren hainbat gaien aurrean, adibidez, ezjakintasun juridikoari dagokionean, orain irikitzen da epe bat, non horretarako bermeak eskatzeko erakunde ezberdinei bidali egin behartzaien dokumentu hau eta berme horiek transmitituko dituzte erakunde publiko guztiek. Gaur hemen ekarki dugun dokumentuaren berme publikoa udal idazkari jaunak eta arkitektu nagusi Andreak ematen diote beraien txostenetan eta hori da zabaldu zaizuena guztiei. Eta zalantzarik ez daukat, hain estrategikoa den eta garrantzizkoa den dokumentu honek eukidezakeen berme politikorik nabarmenena dela ahalik eta babes mailarik handiena eukitzea. Hori horrela, nola egin den edukietan sartu gabe eta kontrako bozka bat ematea edukietan oinarritu gabe, neri larria iruditzen zait eta neurri batean arduragabea dela ere iruditzen zait, izan ere babes politikoak edukietan desadostasuna dagonean noski ulertzen dut, baina edukietan desadostasun horiek adierazi gabe formetan geratzearekin ez dut uste arduratsua den jokamolde bat denik. Horregatik, nik deia zabaldu nuen ahalik eta adostasun maila handiena eskatzea dokumentu honi, izan ere horrek emango diolako legitimitate nabarmen bat, berresten dut nire eskaera
legitimitate hau behar du dokumentu honek, dokumentu hau ona den dokumentu bada, hobetua da zegoenetik, eta gainera egingarria izango dena behin betiko onartzen den momentutik bertatik. Eta horrek emango dio ikuspegi zabal batean Hondarribiko herriari garapenerako tresna ahalik eta hoberen bat. Beraz, bigarren puntuan, Hondarribiko hiri antolamendurako plan orokorrari behin-behineko onespena emateko proposamenaren aldeko bozkak, kontrako bozkak eta abstentzioak gehiengoz onartuta. Beraz, barkatu? ¿Puedo hablar? Baina... A ver, Igor, la última parte, o sea, no creo que es procedente. Es decir, tú de alguna forma has descalificado el que yo pueda votar la abstención, el que pueda votar el PNV en contra. A ver, eso no se puede hacer al final de la intervención. O sea, Igor, es que estamos en lo mismo. Esto no se puede hacer, porque cada uno es dueño de sus actos y cada uno ya sabe lo que tiene que hacer. Tú no puedes desde ahí, como Santo Santorum, empezar a descalificar diciendo que el plan general tiene que tener no sé qué, no sé cuántos y descalificar. Por favor, siempre tienes la manía de al final quedarte tú con la última palabra y de alguna forma intentar descalificar al personal. Aquí hay gente que ha votado en contra con toda su legitimidad y gente que se ha abstenido con toda su legitimidad y gente que ha votado a favor con toda su legitimidad. Por lo tanto, la legitimidad lo tienen todos. Josu, por lo tanto, es que... No, Josu, Igor, es que... Josu, bakizu zer den nik sentitzen dudana, Josu? Josu, bakizu nik zer den sentitzen dudana? Hitzartzea horrela egitea. Hori errespetu falta nabarmen bat da. Berriro esango dizut, ez da lehenengo aldia eta berriro esango dizut. Hartu duzu hitzik eman gabe. Udalbatza honen funtzionamentu normalari errespetua faltatzen ari zara. Barkatu ez dut behar barkamenik eskatzea. Hemen errespetatzea da behar duguna. Eta zuk ez duzu errespetatzen udalbatzaren txanden normaltasuna. Beste behin egin duzuna. Hirugarren puntua gobernu organoen kontrolari dagokionean, 2025ko 1655 zenbakitik 1906 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri ematea, ez dakit galderarik baote dagoen. Dekretuak berri eman da, pasako gara laugarren puntura erregu eta galderei dagokiona. Ez da erregu eta galderarik erregistratu oraingoan, baina aipatu zidatenez, bozeramaile batzordean, galdera batzuk egiteko asmoa bazegoen, beraz, Josu, zure da. Hiru galdera. Bueno, bigarrena ez dakit, erantzun diazu idatziz. Bueno, a ver, lehenbiziko galdera. Asunto jardinería. Jakin nahi nuke, quiero saber en este momento cuál es la situación de la licitación de la jardinería, pues porque hubo una licitación, hay una serie de bueno, pues que de alguna forma se judicializó, por un lado, cómo está la situación. Segundo, si los que de alguna forma en este momento están ejerciendo, la empresa que está ejerciendo es la que se va a quedar o no, y si de alguna forma hay alguna deuda con ellos. Y tercero, si hay idea de sacar la plaza de jardinero, porque en este momento me parece que hay una persona ausente. O sea, hay una plaza ahí en el RPT que está libre. Entonces, esas tres preguntas son las que tenía en cartera. Bai, itzaliko duzu mikroa mesedez. Bueno, hasteko lehenik eta behin esan herritarren lasaitasunerako ez dagoela judizializatuta lorezaintzako kontratazioaren espedientean ezer. Hori Josuk inventatu duen, orain bota duen, arrapaladan bota duen hitz bat izan da. Lorezaintzako zerbitzua kontratazioa berritzeko espedientea hasi genuen 2024ko urrian,
dekretu bitartez, hemen berri ematen diren dekretu horietan, eta zuek guztiok irakurtzeko aukera daukazuten dekretu horien bitartez, adjudikazio proposamena egin zen dekretu bitartez baitare 2024ko abenduan, eta orain zerbitzua eskaintzen ari den enpresak 2025ko urtarrilaren 17an kontratuen inguruko errekurtsoen administrazio organora jo zuen, hau da guk OARK bezala ezagutzen duguna, organo administrazioko organu bat, kontratuen inguruan ebazpenak egiten ditunak administratiboak, ez judizialak inolaz ere. Urtarrilaren 17an jo zuen OARKera, beraren helegitea aurkeztuz, eta OARKek 2025ko ekainaren 12an ebatzi du Hondarribiko udalari prozedura modu egokian egin dena adieraziz, eta Hondarribiko udalaren aldeko ebazpena eman du 6 hilabete berandugo. Beraz, prozedura horretan, ekainaren 12an emandako ebazpen horretatik, hilabete honetan uztailak baterako esleipendun enpresa berriak kontratua sinatzea aurre ikusten dugu, eta zerbitzuarekin orain arte jarraitu den bezala, ez da zerbitzuan etendurarik izan, zerbitzuak jarraipena edukiko du, kontratazio prozesu horretatik ebatzitako esleipendunarekin. Langileari dagokionean, gure lanpostuen zerrendan, brigadan, badaude hainbat lanpostu utxik daudenak, eta uda honetako lanketan jarrita daukagu brigadako, eta horien artean lorazain baten lanpostu ere da dago, baina badaude beste 4 lanpostu gutxienez. Brigadako lanpostu horiek behin-behinean betetzeko edo behin-behineko kontratu bitartez betetzeko proposamena adostuta daukagu, bakizute orain arte ondo garela oposaketa deialdiak burutzeko prozeduran, aurreko udalbatzan adierazi zen bezala, horiekin ere jarraitu beharra daukagu, baina lorazainana eta beste 3 lanpostu gutxienez, espero dut, brigadan betetzea udara honetan. Galdera bat, bigarrengo galdera neukan, gaur goizian erantzun diazu, baina, bueno, dana dala, como yo no tengo ningún tema de ocultar ningún tipo de información, mi voluntad fue de preguntarte si de alguna forma el Ayuntamiento se había dado algunos pasos, de alguna forma para declarar, cuando se declaró, para declarar Hondarribia como zona tensionable. Y esta mañana además me han dado un escrito, pero bueno, ya que estamos aquí, ya que estamos con más público, pues de alguna forma, pues hombre, detalles un poco lo que me mandas a mí, que es una cosa que yo comparto con los ciudadanos. Y bueno. Eskertzen dizut aukera ematea, izan ere nire erantzuna, nik erantzuteko aukera izatea, eskertzen dut. Izan ere, zuk erregistro bitartez idatzi bat sartu zenidan, ez banagoker maiatzan zehar, eta horren arira azterketa bat egin, eta erantzuna ere idatziz bidaltzeko konpromisoa hartu nuenez, idatziz uste nuen atzo sinatuta dago behintzat, baina gaur goizean bidalitaz banagoker. Kasu honetan erantzuten dizudana da, 2023ko irailean, Ahotsanitz, PSE eta EH Bilduren mozio adostu batean ebatzi zuela udalbatza honek, Hondarribia tenkatutako bizitegi eremu izendapena eskatzea, eta horrela egin zen 2024ko otsailaren 8an bidali zelarik Eusko Jaurlaritzara ofizio bitartez, modu ofizialean eskaera hori. Ez banagoker 3 puntu ziren eskatzen zirenak, hemendik daukat prestatu nuenean zure erantzuna,
bata azkenekoa zen eremu tenkatua izendatzea, baina baita ere eskatzen genuena zen bitartean egin beharreko tramite guztiak eta informatzea, hemen dago. Lehenengoa mozioa bera onartzea zen, lehenengo puntua. Bigarren puntua zen tenkatutako bizitegi eremu izendatzeko 12/2023 etxe bizitza eskubiderako legeak 18.2 artikuluan jasotzen den bezala eta izendapena juridikoki bermatzeko behar den informazioa bidaltzea eskatzen genion. Eta hirugarrenik tenkatutako eremu bezala izendatzea. Hau otsailaren 2024ko otsailaren 8an bidali zen ofizioa izan zen, Hondarribiko udaletik, eta Denis Itxaso etxebizitza eta hirigintza agendako sailburua baita ere Hondarribiko udalarekin harremanetan jartzen da, 2025ko ekainaren 12an bidaltzen digularik, pixka bat ze jarraibide egin behar dugun, hau da duela aste terdi. Denis Itxaso harremanetan jarri denean udalarekin, guk noski, nik agindu eman dut hirigintza sailean, eskabide hau martxan jartzeko, egin beharreko prozedura martxan jartzea, eta adierazten duenez bedere idatzian lotura bat non zehazten den ze betekizun bete behar diren formalizatzeko egin beharreko eskaera hori, martxan jarriko gara formalismo guzti horiek betetzeko eta eskaera burutu ahal izateko. Paseo Bidasoa. Nik usten dute dena dakigula. Komandantzia frentian, el Paseo Bidasoa, yo creo que si llueve mucho, pasa un perro que no es muy grande, desaparece. Es decir, que hay unos boquetes importantes. Y de hecho, hace aproximadamente 2 meses, a una persona yo le pregunté, oye, ¿qué te ha pasado? Y no, que me he caído, me he roto una parte de la pierna, eta azken fina operatu behar dute. Eta hor erori izan. Yo la pregunta es que el ayuntamiento, si de alguna forma ha hecho algún tipo de gestión, o va a hacer un tipo de gestión con costas en este caso, para poder, resolver esta cuestión. Es decir, de componer o de arreglar, es verdad que ese es un espacio que es de costas, pero que el ayuntamiento también tiene su responsabilidad con los ciudadanos y que en todo caso, yo no sé si tiene que hacer un acuerdo o convenio con costas, pero que de alguna forma la pregunta es si se ha dado un paso, si se piensa hacer, se piensa hablar o cómo está la situación. Mikroa mesedez. Ez da lehenengo aldia udalbatza honetan honen inguruan azalpenak eman beharrean aurkitzen naizela. Egia da, Bidasoa kalea trantsizio ekologikoko eta erronka demografikorako ministeritzaren espazio bat dela. Hala jakinarazi izan dio behin eta berriro Hondarribiko udalari. Gu etengabe elkarrizketa bat izaten dugun ia aldiro gai hau ateratzen dugu, espazio hori berritzearena. Eta aipatu zenianean atzo galdera hau egingo zenidala, informazioa pixka bat begiratu dut ministeritza honetako Gipuzkoako lurralde arduradunarekin mantendu izan ditudan emailenak, eta ja 2024ko azaroan bidalizian, maiz hitz egin genulako, bidalizian udaletxe honetan erregistratu zen dokumentu bat 2008ko azaroaren 12ko sinadura daukana, non garai hartako zuzendariak edo zerbitzu zuzendariak, zerbitzu buruak, aipamena egiten zuen 1987 eta 1988 artean, Kostasek egin zuela Bidasoa kaleko muroaren berritze lan batzuk, eta lan haiek hartu zitula bere gain, eta ia 1 milioi euroko kostea izan zuela. Eta 2019an bazuela jada proposamen bat egina berriro orain dauden, oraindik ere badauden zulo eta egoera desegoki horiek konpontzekoa.
2019an ja onartuta zuten burutzea, ez bakarrik zulo horiek, ze zulo gure kezkarik handiena eta horrela transmititu izan dut, zeren hau ez dugu bakarrik udaletik eta trantsizio ekologikoko ministeritzarekin hitz egiten, txingudiko zerbitzuekin ere, jardun izan gara maiz gai honi buruz, zeren Bidasoako kolektorea justu eremu horretatik pasatzen da ere, eta zulo horiek gertatzen ari baldin badira, nonbaitetik lurra irteten delako aurrikusten da, eta gai hau mai zeuki dugu mai gainean, horrek sor dezakeen, nozbait, ekaitzen batekin edo isurketa bat edo lur horiek kolapsatzen baldin badute, zer gertatu daiteken kolektorearekin berarekin. Eta hori noski guretzat ardurazko gauza bat da, kezkatuta gauden gauza bat da, eta eskertuko nuke trantsizio ekologikoko ministeritzan dauden ordezkari politiko eta teknikariek ere gai hau beraien ardurako hartuko balute, eta 2019an konpromisoa zuten konponketa hori burutzeko 2025an garaia badela iruditzen zait, eta guk insistitzen jarraituko dugu, eta eskaerak behin eta berriro mahai gainean jarriko dizkiegu, izan ere ez da axaleko gauza bat bakarrik, baizik estrukturazko konponketa baten beharra daukala iruditzen zaigu, eta Bidasoa kaleko bakarrik ez, Bidasoa estuarioko, txingudiko estuarioko eremu natural osoari eragiten dion konponketa baten beharra daukagu, eta espero dut guztion laguntza ere izatea hori burutu alitzaterako garaian. Beste galderarik? Ez? Beste galderarik ezean, 9:25 gutxi diren honetan, amaiera emango diogu ekaineko osoko bilkurari. Gogoratu nahi dizuet, bereziki ordezkariei, uztailean ezoiko beste udalbatza bat burutu beharko dugula 2024ko kontuak onartzeko, baina baita bereziki autobusaren zerbitzuan kontratazio organoa udalbatza bera denez eta tramitea aurreratzen ari garenez, onarpenera ekarri beharko dugu behintzat balorazio teknikoak, eta deialdia luzatuko dizuet, espero dut denak bertan egoteko aukera izatea, eta alba dago hitzez egitea ezoikotasun horretan, deialdia horrela luzatuko dugu. Baina, hitzengo dugu bozeramaileekin eta erne egotea besterik ez dizuet eskatzen. Mila esker guztioi, eta baita etxetik eta hemen jarraitu duzuten guztioi ere.